Bueno, Bueno, Rachel, de nuevo aquí, vamos a comenzar. Tragoas. Decir que el encuentro es un encuentro muy complejo. Topak eta oso komplexua izango eta zumbidezko pertsonak ditugu, pertsona batzuk daude etxean, UPV, udako ikastaroetako ikasleak daude etxean, Senegal, eta konexioa dugu Senegalekin, Kubarekin, eta aquí, hemen gaude batzuk. Beraz, arratsaldea oso paroa izango da. Beraz, konturen bat badago, teknikoki arazoren bat badago, pazientzia behar dugu, konponduko dugulako. Horrez gain, esan beharra dago, hiru hizkuntzatan eskaintzen dela ekitaldia. Sarreran, gailu batzuk daude eta kaskoak eman dizkizuete eta gailu horrekin aukera duzue zuen hizkuntza aukeratzeko. Hala, etxetik daudenei gogorarazi nahi diegu, 75, 80 pertsona inguru daude zubidez, entzuten eta gustatuko litzaidake esatea hizkuntza desberdinetan entzuteko munduko bola horretan sakatu behar duzuela. Uste dut, pantailaren eskuinaldean dagoela eta hori sakatuta hizkuntza aukera dezakezue. Lehenik eta behin ongi etorri topaketa honetara. Hala, 12. Topaketa da hau gurea eta aurten gaia kultura eta ondarea dira, baita garapen jasangarria ere. Pandemia garai batean gaude eta oso egoera zaila da gurea. Hala ere, ez genion egiteari utzi. Hala, mundu desberdinak uztartu nahi genituen munduaren onurarako. Egia da, erronka asko eragin dituela horrelako ekitaldi bat egiteak, baina egin nahi genuen partzialki presentzialki eta partzialki zumbidez. Para hablar del encuentro, ala, topaketari buruz hitz egiteko Kubako adituak, Senegaleko adituak eta hemen Euskadi, bertako Euskadiko adituak ditugu eta ziurazki hiru egun hauek oso aberatsak izango dira. Gustatuko litzaidake une hau baliatzea Senegaleko lantaldea agurtzeko. Hala, Senegaleko agintariak egongo dira entzuten ziurazki eta Anabel, Erik eta Habanako guztiak agurtu nahi ditut eta nola ez, Enkarni eta taldea. Ongi etorri, zue kontatuko diguzue hemengo esperientzia. Gogorarazi nahi dizuegu nazioarteko pertsonei eta tokiko pertsonei topaketa hau hemen egiten dela eta telematikoki egiten dela, baina gure ideia da Senegaleko, Kubako eta Euskadiko taldeak elkartu alizatea urrian. Hori egingo dugu Bilboko Zinema ikusezinaren inguruan eta gustatuko litzaiguke Euskadiko ondarea bizitatzea. Hala, saiatuko gara munduak uztartzen, baina oraingoan hurbilago. Hala, jarduera EHUren udako ikastaroetan dago txertatuta eta hori albidetzeko ba daukagu ONG baten babesa, Habanako bulego baten babesa izan dugu. Hala, arkitektura eskolaren babesa izan dugu EHUren alegia. Hala, lankidetzaren euskal agentziak lagundu digu eta beste agentzia batzuek lagundu digute. Adibidez, Bilboko udalak lagundu digu lan honetan. Hasteko hitza emango diegu gure gonbida gonbidatuei, Bilboko gonbidatuei. Eta gero zuek aurkeztu ostean, Kubako pertsona jarriko dira harremanetan eta gero Senegalera pasako gara. Beraz, hemendik mugitu gabe, arratsalde honetan oso urrun bidaiatuko dugu. Bilbon, hemen daude, Beatriz Zabalondoloidi, bera, Bizkaiko kampuseko euskararen arloko zuzendaria da, eta Mikel Xavier Aizpuru daukagu, bera da Eusko Jaurlaritzako ondarearen zuzendaria. Bestetik badugu Paul Ortega Etxeberri, garapenerako lankidetzaren euskal agentziaren zuzendaria eta Itziar Urtasun Jimeno, bera da Bilboko udaleko lankidetza bizikidetza eta jaien saiaren zinegotzia. Besterik gabe gustatuko litzaidake Beatrizi hitza ematea eta esan bezala haiek bukatzerakoan hitza emango diegu Kubako eta Senegaleko kidei. Eskerrik asko guztioi eta eskerrik asko Carlos eta lantalde osoari hemen egoteko aukera eskaintzeagatik. Aurtengo uda ikastaroetako lehena hasten da gaur, honekin hasten da hain zuzen. Kultura, ondarea eta garapen iraunkorra izena eman diote KCD elkartekoek. EHUk beso zabalik hartu ohi du elkarte hau eta begi honez ikusi ohi ditu urte osoan zehar eta hainbat programaren bitartez lantzen dituzten balio hain garrantzitsu, beharrezko eta gaurkoak. Hala nola, iraunkortasuna, jasangarritasuna, diversidadea, berdintasuna, gizarteko gaiak ikergai bihurturik gizarteari itzuliz. Hori da unibertsitatearen xedea ere. Trebakuntza, ikerketa eta transferentzia. EHUren izaeran dator
KSD bezalako gizarte ekintzako elkarteekin elkarlanean aritzea. Eta pozik partekatuko dugu zuekin guztiokin ikastaro honetan ezagutuko ditugun esperientzia aberasgarriak. Kubako, Senegalgo eta Euskadiko hainbat egitasmoren berri izango dugu garapen jasangarriari lotuak guztiak. Kulturaren eta ondarearen oinarrietatik landutako eraldatze prozesu eta lan eredu jasangarri desberdinak ikusiko ditugu. Eskerrik asko bihotzez, antolatzaileoi eta islarioi olako gai interesgarriak plazaratzeagarri. Eskerrik asko ikasle gisa gerturatu zaretenoi ere. Hiru egun hauetan parte hartuko duzuen guztiok zeuen etxean sentitzea nahi dugu. Bai aurrez aurre zaudetenok, bai saioak urrutitik jarraituko dituzuenok ere. Ongi etorri guztioi eta gozatu ikastaroa eta egonaldia. Eta orain, Mikel Aizpuruari pasako diotitza. Arratsaldeon hemen eta Senegalen zaudetenoi, egunon kuan zaudetenoi. Neri galdetzen dietenean Jaurlaritzan zer egiten dudan, herri txantxetan erantzen dut, ni maloa naizela. Ni naiz museoen, agiritegien, liburutegien eta ondarearen arduraduna. Malo. Eta hain zuzen jende askorentzat, ondarea malo da, txarra da. Ze arazo bat izan daiteke. Eta askotan arazo modura plantatzen da. Espero dut jardunaldi hauen helburu eta betekizun izatea, beste ondarearen beste ikuspuntu bat ematea. Gurean, Jaurlaritzako egoitzan, ondarekoak non dauden galdetzen duzunean, esaten dute, piedras al fondo. Ze ondarea ere lotzen da, harriekin, aztarna arkeologikoekin, artearekin, bitxiekin, horrelako gauzekin. Guneko, eta hori bada ondarea, ondarearen zati garrantzitsu bat, eta askotan buru hausteren sorterea ere horra aurkitzen da. Guneko beluke beste ikuspuntu bat eman ondareari buruz. Ez hori bakarrik. Ondare materiala ere ondarearen zati da, eta balio du gure gizartean nolakoa izan den eta nolakoa den ikusteko, alegia, nondi gato zen, nola aldatu garen, ze askotan, azten garenean aztertzen inmatea da betiko hori noiz sortu den, ba ikusten dugu gauzak uste dugunak, baina zuzere berri bat direla, ez da, betikotasun hori ba denboran ez dela hainbestekoa. Guari gara egiten hori azken ikurta hauetan, adibidez, itxasondarearen buruzko, itxasondarearen aldeko apostu indartsu bat, ze historian zehar euskaldunok itxasoarekin harreman estua izan dugu. Gure historiaren zatia handi bat itxasoarekin, itxasmerkataritzarekin lotuta egonda, eta aldiz azkeneko ehun urteetan indar horiek galdu eginda. Eta ondarea aztertzeak, eta itxaso ondarea aztertzeak, badauka alde material bat. Bereziki, gure kasuan egurrezko itxasgintzarekin lotutakoa, baina balio behar izan du, balio beharko luke baita, ez bakarrik gure historia berreskuratzeko, baizik eta aurrera begira ere jakiteko itxasoare hor dugula. Eta itxasotik ere etor daitekeela gaur egun ditugun arazoei eta irtenbide bat ematea. Industria ondarea ere bada gure zeregitako bat. Urte askotan industria, industriaren eraikinak, lantegiak, etxebizitzak, lan egiteko moduak, guztiz aldakorra ziren eta unean uneko elementuak. Baina importantea dira, jakiteko ere, nondik gatu zen. Eta nora jo behar dugun. Industriari, euskaldunok, industriari esker gara, garena momentu honetan, bestea beste. Eta aurrera egin nahi baldin badugu, industriari ere begiratu gartu genioke. Industria gure historiatik desagertuko balitz, ezin ezko izango litzake, aurrera begiratze hori, eta ezin ezko izango litzake, industriak ere toki hori edukitzea. Bukatzeko, aipamen bat piedrasi buruz. Edo ondare material, ondare higiezin hori tokian dagoen ondare horri, ezta?
gurean, eta gu eta aldundien artean, eta udalekin batera, ondarenen azterketak hiru zati ditu, eta importantea da hirurak bere iztea eta bakoitzaren garrantzia edukitzea. Ondare identifikatu egin behar da, dena ez da ondarea. Eta dena izendu izan ondarea, ze bestela fosilizatu egin golitzake, ez litzake aldatuko, eta hiren golitzake azken finean. Babestu egin behar da. Ze ez badin bada babesten, ondarea desagertu egin golitzake. Eta jakin behar da baita ere, babes maila desberdinak daudela. Eta ezin direla, irizpide berak erabili, toki batean, edo bestean. Eta ondarea berezeki, eta gaurko jardunaldiekin, lotura egin nahi dut, ondarea erabili egin behar da. Ez baldin behar gara gai, ondareari beste erabilea temateko, alparrikari gara ganea. Eta orduan, nesori dala importantia. Ondareak balio du, erabiltzen baldin bada, funtzioa baldin badokak izartian. Bestela, museoa kalean izango genuke, baina ez behar antokia. Mila esker. Bueno, mila esker. Bueno, hemen arratsaldeon. Buenas tardes aquí en Bilbao, en Euskadin. Euskadin, arratsaldeon, eta egun beste batzuei. Bueno, labur, brevemente, después de labur. Compañero de gobierno vasco. Mire, Eusko Jaurlaritzako agradezco mucho kideak esandakoaren ostean, eta eskerrak eman nahi dizkiot hemen egoteagatik. Dos mensajes. Bi ideia, helarazi nahi dizkizuet gaur. O compartir dos gustatuko litzaidake, gaur bi gauza partekatzea zuekin. Bi sentimendu, alegia. Desde Lankidetza, desde la Agencia Vasca de Cooperación. Garapena erako Lankidetzaren Euskal Agentziaren ikuspegitik. Recordaba que la última vez que había estado en este edificio, en el Bizkaia Aretoa de Euskal Herriko Universitatea, egon nintzen azkenengo aldia, orain dela magostila bete izan zela, eta hemen egon nintzen Itziarrekin, Itziar Urtasunekin, Bilboko udaleko zinegotziarekin, jardunaldi batzuk ari ginelako antolatzen, Lankidetzako agalegia, eta kazeteko lagunak ere baseuden, baina islariak ziren Patricia Rodríguez, bera gero entzun dugu, Maludia, eta beste lagun asko, lankidetzaren beste lagun asko. Es la primer mensaje, el poder transformador de la cooperación. Lankidetzak badauka botere eraldatzaile itxela. Lo que realmente es una satisfacción, por lo menos por lo que represento de la cooperación vasca. Eta Euskal Lankidetzaren ikuspegitik ikustea, jende asko ari dela gauza zoragarriak egiten San Luin, Aminatan eta leku askotan. Tendrás en Cuba, en La Habana, la oficina del historiador, tantos amigos. Pertsonas que daude lanean, gauza politak egiten, bai bertan, bai hemen, antolakuntza desberdinekin, eta oso polita da, horrelako elkarrizketak sustatzea, begirada honekin, eta nire ikuspegitik, oso begirada estrategikoa da, konexioak sortzeko, triangelurrak direnak. Eta bar, ala, zoragarria iruditzen, zait, eta garapenerako lankidetzaren Euskal Agentziaren txat, zoragarria da, kultura eta ondarea uztartzea aukera paregabea da, eta nik uste dut horrela, asko ikasi aldugula eta lankidetza sustatu aldugula. Eta nik uste du lankidetza hori horizontala izango dela, eta denok izango dugula ikasteko aukera. Eta gainera lortuko dugu lankidetza hori errotzea. Nik uste dut oso gauza zoragarriak egiten ari direla orain Labanan, Kuban, Senegalen, San Luin, eta beste leku batzuetan Senegalen, eta besterik gabe, eskerrik asko. Eta agur bero bat bidali nahi diet gure kidei, ziurazki egongo dira entzuten Senegaletik, Kubatik, horregatik agurtu nahi ditut. Eta opa nahi diet jardunaldi hauek eta ikastaro hau benetan oparoak izatea eta baliagarriak izatea gure eztabaidetarako, baina oinarriak esartzeko ere bai eta ekimen berriak abian jartzeko. Horregatik, zoriondu nahi dut Bilboko udala, hain zuzen ere bultzada hori eman izanagatik eta nik uste dut badagoela eta Itziarrena dela itxa. Arratsaldeon guztioi eta Bilboko udalari zuzenean eskerken nahi dut azade entzateari ekimen honegatik eta aparte hartzera gombidatzagatik. Atxera da, atxera ere menegotea, elkartzea, batak besteari begietara begiratu alizatea, eta aukera izatea eta zede entzateari gure babesa eta ezagutza agertzeko egiten ari den lanagatik.
Lo primero que quería decir, aparte del dar las buenas tardes a todos y a todas, es agradecer, ¿no? Eta, agradecer la labor que están realizando Cáceres para ayudarnos, sobre todo al Ayuntamiento de Bilbao y lo que es a Bilbao, Bilbori eta hiriari laguntzen digutelako hiri solidarioa eta inklusiboa izaten. Lo que queremos también es decir que seguís contando con nosotros, con gure babesa izango duzue, etengabe izango duzue gure babesa bai udalarena, porque al final compartimos esa necesidad. Gu partekatzen dugu premia hori oso garrantzitsua da gizarte eta kultura komunikazioa sustatzea garapenerako tresna gisa. Horrez gain, ezagutzera eman nahi ditugu proiektu batzuk pertsonari gastuan akor daudelako. Hala, ilusio handiz egiten dute lankaze den. Eta, orain, testu inguru berezian gaude. Hala, zailtasun asko bizi izan ditugu azkeneko urtean. Eta horregatik ere gehiago eskertzen dugu egindako esfortzua, esfortzu itzela egin dutelako horrelako proiektu bat antolatzeko eta aurrera ateratzeko. Hala, esfortzu itzela egin dute denek eta horrela albidetu dute gu gaur hemen egotea udako ikastaro hauek inauguratzen. Gainera, modu hibridoan egingo da ikastaro hau eta horretik ongi etorria eman nahi dut Bilbotik denok esan dugu, baina ongi etorri guztioi hemen zaudeten hori. Ongi etorri. Oia, gustatuko litzaia que ongi etorri ematea beste pertsona askori. Hala, munduko leku askotan pertsonak daude, gu entzuten, telematikoki, eta zuek ere parte hartuko duzue. Horregatik, ongi etorri. Solo dos apuntes, poco más. Bi gauza, besterik gabe. Bilbo? Solo una ciudad reconocida por su arquitectura, su arquitectura gatik, irigintza gatik aitortutako iria, edo kultura gatik aitortutako iria. Bilbo, askoz gehiago, da. Iri solidarioa gara. Zergatik, ba, gure jardueren erdigunean jartzen ditugulako pertsonak. Saiatzen gara bidegabekerien aurka borrokatzen, desberdintasunaren eta txirotasunaren aurka borrokatzen saiatzen gara. Eta hori guztia eskubideen esparruan. Hala, pertsona guztiok dugu eskubide berberak edo izan beharko genituzke. Eta denok dugu bizitza duina izateko eskubidea. Eta denok izan behar dugu eskubidea gure gaitasun osoekin garatzeko, baina ez solo gure hiriko pertsonekin, baizik eta oroar. Hala, consideramos que la cooperación usted dugu garapenerako lankidetza udal mailan erabateko garrantzia duela. Hala, guk uste dugu ekarpen handia egiten dugula, ez dakit, saiatzen gara ekarpen handia egiten bai, hala da. Eta nola ez, pues que el escenario internacional ha cambiado, nazioarteko egoera aldatu da, aldatzen ari da etengabe, gainera eraldaketa sakona izaten ari da azkenengo hamarkadetan. Hala, garapen jasangarrirako helburuen agenda daukagu eta 2030 agenda esparrua da eta gure erreferentziazko eremua da eta hurrengora goaz. Intentan dar una respuesta. Saiatzen dira hori guztiak, aldaketa guztiei erantzuten. Hala, agenda universal, agenda hori unibertsala da eta konprometitzen ditu bai herrialde aberatsak bai herrialde txiroak eta denok daukagu eraldaketa eginkizun hori eta gainera agenda gero eta handizaleagoa da. Saiatuko gara hori burutzen. Eta horrek guztiak erronkak eragiten dizkigu eta erronka horiek guztiak oso konplexuak dira, baina ilusio handiz egingo diegu aurre eta horretan gaude. Hala, erronka horiek direla eta lankidetza indartu behar dugu, batera lan egin behar dugu. Zertarako, ba, saiatzeko arazoa konpontzen ez dakit, konpondu den hitza, baina nik uste dut deno konpartitzen eta partekatzen dugula arazoak, erronka globalak dira. Adibidez, nola eraiki hiri jasangarriagoak, hori da erronka bat eta esaldi bera, bada oso gogorra niretzat. Pero bueno, por todo eso, Bilbao y el Ayuntamiento estamos encantados de este encuentro, eta Bilboko udala oso posik gaude hemen, oso interesgarria den gaia jorratuko da, kultura ondarea eta garapen jasangarria jorratuko dira esperientzia partekatzeko eta ezagutzan sakontzeko. Y por último, nada urbano me es ajeno. ¿No? Ese es el título con el que Patricia Rodríguez horrela hasiko da bere itzaldiarekin eta lógicamente oso identifikatuta sentitzen naiz mezu horrekin. Horretarako lan egiten dugu horrela izan dadin eta Bilbo beste balio batzuen artean solidaritatean oinarritzeko eta horretarako ondare osoaren kudeaketa herritarren parte hartzea funtsezkoak dira, kontserbazioa, komunikazioa horiek guztiak funtsezkoak dira eta nik uste dut gai asko tratatuko direla ikastaro hauetan eta nik uste dut hori guztiak erabateko garrantzia izango dutela.
conexión con Cuba. Ez dakit konexioa daukagun Kubarekin, ez dakit konektatuta gauden, espero dut, baietz. Orain, itza emango diogu Mitxel González Sánchezi, ala, Labanako bulegoko zuzendaria da bera, eta orain itza dauka. González jauna, nahi duzunean. Así que eso nos da mucha fuerza para hacer esta oso importantísima jornada. Bolita, egiten du eta paregabea da aukera hitz egiten hasteko. Hala, Cuba, Senegal y País Cuba, Blanco. Cuba, Senegal eta Euskadi. Senegal, una Senegal, país, una región batez ere culturales tiene con nuestro país. Kultura bueno, lotura handiak dituena gure herrialdearekin. Hala, denboran zehar, Euskadi eta Cuba harremanetan egon dira eta historiadorearen bulegoarekin harremanak izan ditugu. Hala, espero dugu jardun handi hauetan, esperientziak partekatu alizatea, eta ahalik eta etekin handiena ateratzea gure gure esperientziari. Hala, eskerrak eman nahi dizkiogu Euskal Agentziari. Hala, historia dorearen bulegoak eskerrak eman nahi dizkio horrez gain Bilboko udalari esperientzia hauengatik. Eskerrik asko Euskal Herriko Unibertsitateari egoitza izateko, izateagatik gaurkoan, eta kazederi azkenik eskerrik asko. Elkarteak lankidetza proiektu asko egin ditu Labanarekin eta historiadorearen bulegoarekin, eta Eusebio izan da gure kidea eta berak beti eman dio garrantzia handia gure kulturari. Hala, uste dugu komunikatzea, kudeatzea eta preserbatzea lelo garrantzitsua dela eta indarrean dagoela etengabe. Hala, lortu behar dugu lelo hori indarrean jarraitzea, betiko izatea, komunikatu, kudeatu, aurkeztu. Hori beti egin behar da eta beti izan behar da proiektu guztien oinarria. Lehenengo munduaren eta garapen bidean dauden herrialdeen artean. Hala, esperientziak partekatzea bere bizikoa da. Hala, oso arro gaude espezialistak ditugu Labanan eta adituak ditugu eta oso jakintzuak dira guztiak eta ziur gaude gozatuko dutela eta prest daude hitz egiteko eta entzuteko, irizpideak entzuteko eta horrela elkarri aberasteko eta gure ezagutzan sakontzeko. Hala, uno de los vascos más ilustres que ha estado en La Habana y ha estado en Cuba. La Habana co aditurik garrantzitsuen nak y que ese bere eragin izango du, espero dugu hemengo pertsonari garrantzitsuenetariko baten espiritua benetan inspiratzea. Eskerrik asko. Vamos a Senegal. Orain Senegalera goaz. Agurtu nahi dugu gure Mamadu laguna. Senegaletik. Arratsaldeon, arratsaldeon, plazera da parte hartzeko aukera izateagatik. San Luitik parte hartuko dugu topaketa garrantzitsu honetan Kubarekin eta Euskadirekin batera. Ospatuko dugu eta plazera da guretzat honetan parte hartzea. Hala, haiekin guztiekin urteak daramatzagu harremanetan eta gustatuko litzaidake unean baliatzea eskerrak emateko guztioi lankide eta elkarkide guztiei. Hala, hasieratik gurekin egon dira lanean eta oso pozik lan egin dute gurekin jardunaldi hauek ospatzeko, gurekin lan egiteko, gurekin partekatzeko, informazioa trukatzeko hemen nire eskuinean. La joint maire de Saint-Louis. Alcate Andrea Dut, Saint-Louisko Alcate Andrea da bera. Eta Alcate Ordea, Oteskonda da bera. Eta beste lankide bat zut ditut hemen, nire ondoan. Eta bai. Profit de l'occasion pour remercier a notre partenaire KCD. Unibertsitateko kideak daude hemen, eta kazederi eskerrak eman nahi dizkiot. Eskerrik asko gobernuzkan poko erakunde honi urteak dara matzakoelkarrekin lan egiten. Zertarako, ba gure ekarpenak egiteko eta konponbideak proposatzeko dauden arazoei. Hala, gure gazteak eskatu da daude gai batzuekin eta hori erantzun nahi diegu apurka, etengabe ikusten ditugu fruituak eta horregatik animatuta gaude lan egiten jarraitzeko. La ville de Bilbao, nous remercions aussi
Eskerrik asko Bilboko udalari, eskerrik asko garapenaren lankidetzari, horrekin lan egiten dugulako, eta aukeren mandigulako agentzia horrek, proiektu asko egitea kanjolen gazteekin, gure komunitateko gazteekin egin ditugu proiektuak zertarako, ba garapen jasangarrira joateko, hori da gure helburua, garapen jasangarrira joatea. Hala? San Luis qui fait la particularité et la beauté aussi de cette ville Ondare mais aussi qui représente à la fois une menace quand on parle des questions climatiques il faut savoir aussi eta que le Sahel dago ondarea batez ere klimaldaketa sari garenean izan ere totalement Saheletiko hurbil gaude eta la mer de toutes dans toutes ces côtés et c'est sur ces questions là aussi que notre jeunesse eta gustatuko litzaiguke gai hau jorratzea gure gazte, honen inguruan hitz egin nahi dute, gure gazteek tokiko agintaritzekin lan egin nahi dute, zertarako ba erantzunak lortzeko, eta ondarea babestu behar da, bai denok dakigu hori baina horrez gain eraiki behar da, ara eskualde honetan egiten dugun guztia biharko da, eta hori gutxiko diegu gure gaztei jaraunzpen bezala, eskerrik asko guztioi, espero dugu topaketa hauei koparoak izatea, eta ikonan hauei posoberatak izatea, ala? Honen ondorioz, proiektu bat jaioko da, eta horri esker zubiak eraikialko ditugu. Elkarrekin lan egiteko, eta elkarrekin partekatzeko, espero dugu oparoak izatea jardunaldiak, eta horrez gain espero dugu. Herriek aukera izatea ahalik eta etekinik handiena kateratzeko topaketa hauetatik horregatik guztiagatik eskerrik asko. Eskerrik asko. Asteragoa, sonain. Eta bai, hitza emango diot San Luiko alkate ordeari eta gero gure aurkezpena egingo duen pertsonari emango diot hitza. Bueno, no sé si va a hablar la Ez dakit alkate ordeak hitz egingo duen. Ez dakit zerbait esan nahi duen. Bestela gero esango du. Eskerrik asko Mamadu. Ahora mientras retiramos las butacas y si podéis pasar al del público. Yes, aurkia jarriko ditugu. Kenduko ditugu eta bi bideo ikusiko ditugu. Apur bat gehiago hurbiltzeko Senegalera eta San Luisera. Bueno, vamos a ver dos vídeos. Bi bideo ikusiko ditugu, bat labanakoa eta bestea San Luikoa. El Centro Histórico Habanero se gestiona a través de un modelo público conducido por una entidad autónoma, la Oficina del Historiador de la Ciudad de La Habana, quien posee competencias dadas por el Decreto Ley 143 de 1993 para liderar un proceso de desarrollo integral y sostenible sin precedente en el país y reconocido internacionalmente. Una de las razones principales de la Oficina del Historiador de la Ciudad es desarrollar el proceso de revitalización integral de la parte más antigua de la capital cubana, proceso que cuenta con el apoyo de la cooperación internacional como complemento a las acciones y los recursos propios generados en el territorio. El apoyo de la colaboración internacional ha beneficiado a su vez a los diferentes sectores priorizados por el Plan Estratégico de Desarrollo Integral del Centro Histórico.
Dentro de ellos, la obra social de la Oficina del Historiador, la cual revela un quehacer altruista y de desarrollo humano con sus múltiples programas sociales en la atención a las familias, a niños, adolescentes, jóvenes y ancianos. Todo esto sumado a la preservación del patrimonio cultural, la gestión local, las viviendas sociales, el desarrollo económico social y finalmente el medio ambiente y la infraestructura. La Oficina del Historiador, conformada sobre la base de una gran vocación cultural, ha erigido desde sus inicios al individuo como centro del proceso rehabilitador y constructivo de la zona. Dentro de las obras más recientes restauradas para ese fin está Habana Espacios Creativos, un sitio para tomarle el pulso al arte joven cubano y pensado no solo para los creadores, sino también para la comunidad. Los artistas se benefician en esta instalación con becas de creación, que consiste en tener un espacio propio por un periodo de 1 y 2 años, según la envergadura de su propuesta. Como requisito indispensable, impartirán talleres a niños y adolescentes de la localidad. Ha sido fundamental el apoyo de la Dirección de Cooperación Internacional de la Oficina del Historiador para llevar adelante un centro de esta índole, donde la tecnología y el equipamiento son de primera. También el Centro de Referencia de los Adolescentes en La Habana Vieja, un espacio para su desarrollo social e integral dentro del ambiente en que viven, una edificación que ha sido posible gracias al financiamiento de la Unión Europea y el trabajo constante del Fondo de las Naciones Unidas para la Infancia, UNICEF, y la Oficina del Historiador de la Ciudad de La Habana. Múltiples son los servicios que encuentran los adolescentes del municipio y de toda La Habana en los dos edificios que componen el centro. Talleres de creación, nuevas tecnologías y medios de difusión, laboratorio de ciencias, estudios dedicados a la radio, a las artes plásticas, el teatro y la danza, además de la programación de actividades culturales, un espacio de información y documentación y servicios de consejería para los adolescentes y sus familias. Lo más reciente en el centro, un estudio de televisión dotado de las más avanzadas tecnologías para los interesados en este tema. De reciente apertura está el Centro Tomás Gutiérrez Alea, el cual se propone poner al servicio de la comunidad todos los materiales bibliográficos y audiovisuales relacionados con este director de cine, con el fin de promover y conservar la memoria del autor de La Muerte de un Burócrata, Fresa y Chocolate y Memorias del Subdesarrollo. El centro cuenta con una sala de proyecciones, una biblioteca y espacios para el aprendizaje de niños y adolescentes. Con el apoyo de la ONG Cultura, Comunicación y Desarrollo, KCD, y el financiamiento de la Agencia Vasca de Cooperación para el Desarrollo, que han intervenido en proyectos como el Centro Amas Espacio Adolescentes, se pudo adquirir novedoso equipamiento para las proyecciones cinematográficas, así como mobiliario para el nuevo local. De igual manera, gracias a la cooperación internacional, se han construido o rehabilitado un buen número de viviendas para los pobladores del territorio. Es necesario apuntar que más del 18% de los residentes en el municipio son mayores de 65 años. En el año 2000 se crea un sistema de viviendas protegidas para la tercera edad. Así, dentro de ellas se encuentran la residencia protegida de Habana 620, Residencia Protegida de San Ignacio de Lamparilla, Plazuela de Belén, Centro de la Tercera Edad de Aguiar 509, entre otras. Por sus responsables contribuciones en el campo de la arquitectura, el urbanismo, la sociedad y el medio ambiente, la obra de rehabilitación del Centro Histórico de La Habana, dirigida por la Oficina del Historiador de la Ciudad y apoyada por la cooperación internacional, ha merecido premios y reconocimientos en certámenes nacionales e internacionales convocados por prestigiosas instituciones. El más valioso ha sido la aceptación de esta obra por los residentes y la conciencia que ha adquirido el pueblo como protagonista y beneficiario del proyecto. San Luis, pour moi déjà, c'est une découverte. La première fois que je suis venue ici, c'était pour des vacances de quelques jours. Et je me suis dit que si un jour je devais vivre quelque part au Sénégal, c'était bien Saint-Louis. Parce que, bon, déjà, moi je suis métissée, donc je viens des Antilles françaises et du Sénégal. Et il y a un petit quelque chose qu'il y a ici qui ressemble aux petites rues qu'on a, nous, aux Antilles. Et donc, je me suis toujours dit que Saint-Louis, ses couleurs, ses maisons, la gentillesse des gens, la teranga sénégalaise, elle existe vraiment ici à Saint-Louis. Le vendredi, voir les gens habillés en houhou, c'est magnifique, quoi. C'est magique. Thank you.
logic is brother. Commentar, commentar. Sommigen bekehren, begeleid me vrienden zo genade. Je moet het ik bedek, jon, wil me sterren. Para mí, uno de los patrimonios de San Luis es Getnarmón, su gente, su actividad, sus pescadores. Dan dar kefe rek deja rek dara lo xamanteni do so dagay bendek do ko fek day dug nar day santine yaangi dug nar muy ci bepp côté nak fo dug ci ndara da ngay xamni pa person tuba da fay jaar am lu fi ñaan lu beuri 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 lu war mo waral lu tamit xama ñaari rakay ak ab banex mo fi ne Je trouve qu'à Saint-Louis, on est comme sur un bateau, comme sur un catamaran quand on est là sur l'île. Il y a cette situation géographique incroyable et unique et qui est une des raisons d'ailleurs de son classement au patrimoine mondial. Il se passe tellement de belles choses à Saint-Louis par rapport justement à l'environnement de Saint-Louis. Les lumières qui sont extraordinaires pour nous, les hommes de d'image. Il y a des moments où c'est extraordinaire. Nous avons envie tout le temps de prendre nos appareils photos, nos caméras et d'aller nous promener parce qu'il se passe énormément de choses sur ce plan-là. Xoccu bangi fi ciof yangi fi yaboy bangi fi beur yangi fi ndugum rafet bangi fi souffleur yangi fi ciéb ndadal machallah boko dew togb tamit da ngay am lu bax da ngay am ciéb bu neex bu riche lepp ngi fi dal a Cuba y a Senegal por medio de estos dos vídeos. Bueno, ahora yo beto ezagutzen ditugu bai Cuba eta bai Senegal bideo esker eta orain gaurko lehenengo hitzaldiarekin hasiko gara. Horretarako Patricia Rodríguez daukagu usain, berak Bilbo ondo ezagutzen du gainera. Garrasoi desberdina direla bide. Eta bueno, ba Patriciaren hitzaldiak Iriko ezer ez zait arrotz du izenburu gisa. Patricia Habanako Arkitektura Fakultatean graduatu zen
Eta abanazararen birgaitze lanetan jardunzuen konservazio leneratzea eta musologia zentro nazionalean. Gainera, 2003 azkero, azte planaguz planaguziaren koordinazio teknikoaz arduratzen dain zuzen ere, aban eiriko historiaren bulegokoa. Eta gainera zuzendari lanetan dihardu bertan. Bueno, denboraren arabera egingo ditugu atxenaldi laburtxoak itzaldi ostetik. Nik uste denboraz justu samar gabiltzala, baina tira ikusiko dugu. Patricia, ez dakik konektatuta dagoen, maskararekin eta guzti hortz ikusten dut bai. Ja. Aurrera, Patricia. Bueno, buenos días a todos y a todas por allá. Kaixo guztioi, especiales, Carlos, Mikel, Paul. Carlos, Mikel, Paul, soy guztioi, bereziki, kaixo, mamadu ere, Senegalera burbero bat. Hacer esta reunión que todo de alguna benetan manera la pensamos bilera guantolatzeak. Cuando estuvimos hace un año, izan ere, TBT, Bilbon, Bilbon, nos íbamos a ver de otra genuen, manera. Beste modu batera elkartuko ginela, baina bueno, momentuz esan gara hurbildu egoera dela eta baina bueno baldintza raroetan bada ere niri gustatuko zaidak bai beste esate aurrez aurre charla que vamos a dar en el día de hoy gaurko itzaleri dagokionez titulo de nada urbano me esan bezala hiriko ezer ez aterrotz eta zerekin du zer ikusia algunos de los colegas comentaron al inicio en la basi eran zuek komentatu dituzuen zenbait gauzekin. Tiene que ver con que tanta importancia tiene lo material como lo inmaterial. Materiala den hori, inmateriala den hori bezain garrantzitsua da kulturaz eta ondareaz ari garenean. El contenedor como los contenidos. Azken finean, enkultore horrek barruan dagoenaren besteko garrantzia du, nola baita esatearen. Trabajo que desarrollemos, beraz, si no tiene al ser humano gulanean ari garenean, izakia erdigunean jartzen ez bat dugu, ez du inongo zentzurik lan horrek. El título de la hortik dator, eitzaldiaren izen burua. Vamos, aquí. Muy bien. Tengo que darle a la bolita. Muy bien. Bueno, esto, en este caso, está, ¿se puede quitar esto de aquí arriba? No, padre. Bueno, estamos viendo esos dos ámbitos que nosotros bueno, hablábamos. Aipatutako eremuak que nos antecedió explicó de manera aurreko muy sintética bideoan, que es la Habana se desarrolla un proceso de gestión del Habana desarrollo integral desde hace muchos años. Garapen integralak urte asko dara matza martxan prozesu honek, 25 urte baino gehiago, hemos experimentado en esta forma de trabajar. Hala, horretan esperimentatzen ari gara, lan egiteko modu horretan, hau da, guk pentsa molde integral hartzen dugu, ardaz, Habana zarrean, kontserbazio proiektuetarako. Baina ez gara restaurazioaz ari, birbaitzeaz ari, zertaz ari gara. Cuando hablamos de desarrollo integral. Garapen integralaz ari garenean zer esan. Aquí aparece y vamos. Ba hori azaltzeko hemen pantailan ikusten duzu eta horrela oroar azalduko duguna. Someramente la conceptualización de ese de este zein proyecto que nosotros estamos desarrollando acá. Y de qué contenidos debería tener un instrumento. Eta era berean ese desarrollo integral. Garapen integralerako tresna horrek zein ezagutu izan beharko lituzken gero, bigarren atal batean adibide bat jarriko dizuegu zuek ikusteko hau guztia nola aplikatu dugun gure planean. Urteko planean, aurtengo 2021 batekoa, eta 2026 bitartean erabiliko dugu hau da. Tresna bat da, eta, ba bueno, epe ertain luzera begira, ba, 15 urte esate baterako, ba, lan egiten dugu, baina ekintza planak barne hartzen ditu proiektu honek epe laburrera martxan jartzekoak. Horrela, epe laburra zein alde batetik daukagu herritarren edo instituzioen arloa eta bestetik lurralde arloa.
de los contenidos y el ámbito de esan bezala edukiaren arloa eta edukiontziaren arloa se hay una normalean como decir un acuerdo internacional en que hay nazio artean adostasuna egoten da esatean garapenak hiru dimentsio dituela soziala, ekonomikoa eta ingurumenekoa ezinbesteko kontzeptua dira garapenerako baina arlo instituzionalean eta ez kulturalean gutxiago apreziatzen da diskurtso osoan. Aitormena txikiagoa da, ez dira garapenaren ardatz gizartzen. Empieza a tener algún reconocimiento y lo cultural apenas aparece lo como kulturala, hain zuzen ere, ez da ia agertu ere egiten honelako lanetan. Nik askotan esaten dut begien bistakoa den hori izaten dela ahazten duguna. Eta ni beti diot lana zeharkakoa izan behar dela. Ingurumenean pentsatu behar badugu, ba, ekonomian eta arlo sozialen ere pentsatu beharko da ezinbestean. Hortik jaiotzen da guztia eta zerekin du zen ikusia. Ba, praxi bat jarraitzearekin. Guko geita marurtetik gora gara matzagu praxi hori jarraitzen eta emaitzak aztertzen. Hau da, ariketa moduko bat da, etengabeko ariketa bat. Eta ala, gu etengabegoaz proba egiten eta momentu batean, ba, zientzia bihurtu zen gure modus operandi eta horri esker ba adierazleak eta bar sortzen dira ebaluaziorako. Lurralde arloari dagokionez beste aldea litzateke, ba, argi dagoen bezala, lurralde antolamendua sariko bilateke ez da. Eta arlo horretan bai, badaude materialagoak diren aspektuak, edukiontzia sariko bilateke, envoltorio horretaz kasu honetan. Paisaje y la región como un ámbito paisaje mayor de análisis cuando uno or, se va a conocer un territorio determinado. La estructura físico-espacial, daukago egitura físico-espaziala, osagai materiala direlako egitura dira paratzen diguna, gero jardueren egitura, hau da, zein jarduera mota egiten dira fisikoki la estructura de eraikuntza jakin batzuetan. Fluxuen egitura ere daukagu, hau da, bertan gertatzen den guztiaren egitura. Azpimaldurazareak, espazio publikoa, eta bat. Eta gero hiriko renaturalizazioa daukagu. Hau da, antropizatu egin zen hiri bat, gehiegi gainera, eta horrek neurri handi batean zer ekarri du, ba, klima aldaketaren arazoa. Orain egin behar dugu, beraz? Ba, atzera egin, berriro landatu hirian, berriro berde bihurtu. Erabilera arrazional egin hirietan, eta bizikidetza sustatu beti modu razionalean, ingurumena eta natura, eta espezia nola ez, errespetatuz. Hori da gutxi gora bera arlo konzeptualean azaldu nahi dudana. Hori da gure marko teorikoa. Hala, bost dimentsio planteatzen ditugu, arlo batean, beste bost, bestean, eta gero guk adirazleak edo ezaugarriak identifikatu ditugu arlo bakoitzerako. Azken finean hori guztia, emaitza zientifikoaren parte da. Eta esan beharra dago, eguneratzeko prozesua jarraitzen duela etengabe. Etengabe eguneratzen ari da. Hori bai, guk identifikatu dugu atributu edo ezaugarri desberdinak izan ditzakela arlo bakoitzak. Eta hori zergat. Acordar los objetos de estudio para poder abarcar. Ba, aztertuko dire gauzei izena jartzen diegu gero kontutan hartzeko. Ez dut esango bakotzak ezaguarri bat duenik, aipatu bezala. Baina, identifikatu egiten dira gure ikuspegitik, guk nola ikusten dugu garapen integrala, oinarri hartuta horrela identifikatzen ditugu ezaugarriak aldagai bakoitzerako. Ikusten badugu ezaugarrietako batek, ba, bueno, indarra hartzen duela garatzeko moduan, aurrera jarraituko dut, bestela desagertuko da. Azken finean honek monitorizazio tresna gisa balio dezake. Eta guztian non dira, ba, kontzeptu batetik. Siempre recordado y presente doctor beti aipatzen zuen gaina Eusebio doktoreak, la mejoría de las condiciones del hábitat.
eta are gainera esaten du edo beto esan da esaten zuen habitataren hobekuntza nahi da eskon behar duela lotu eta tokiko ekonomia suspertzeri hausek diru sarrera handiagoak eta baliabide gehiago izan ditzaten irigune historikoaren birgaitzen eskuartzeko. Beraz kontua zein da batokiko oinarri ekonomiko eta soziala sortzea bere buruari luzaro eusteko gaidena lurraldearen izaera kulturalari bere tradizioak errezkatatzeari eta bere balioak berreskuratzeari lotuta. Hortxe hor Eusebio Leal Spengler doktoreak beti esaten zuena. Berak kontutan hartzen zuen ondare materialarekin zer ikusi guztia eta horren balioak berreskuratzeari egiten zion erreferentzia. Hortxe ditugu bakoitzaren 25 ezaugarri da atributuak, ez dut bakoitza azalduko, baina bueno, nik hor jarri ditut baliagarri izateko, material didaktiko gizabal izateko, baina ez naiz orain horretan sakontzen arituko. Hemen txea azalduta duzue, zergatik planteatzen ditugun bost dimentsio horiek hiriko garapen integralaren kudeaketan eta beste bost dimentsioak geolokalizazio horretan. Hiriko garapen integralen geolokalizazio horretan hain zuzen ere. Zergatik, beraz. Basu, jasangarritasun ekonomiko, instituzionala, ingurumenekoa, soziala, bermatzen bat dituzu, garapen arduratsua, etikoa, anitza, berdintzua, eta etengabekoa izango da. Eta ezinbestekoa da, garapena etengabeko kontzeptu gisa ulertzea. Etena bada ez goaz inora garapen arloan. Esto genera una falta de confianza. Eten batek konfiantza falta sortzen du. Eta beraz, parte hartze prozesuetarako eta bar, oztopo. Beraz, iriko garapen integralaren geolokalizazioaren arira lehen azalpena eman dut, baina bueno, hortze daukagu, izan behar dela osagarria, garapen osagarria garrantzitsua dela, arrazionala batez ere, izan ere, guk etengabeko garapen bat badugu eta ezaugarri hau guztiak baditu, arrazionala bada garapen hori, baziurrenik, iriko garapen integrala jasangarria eta iraunkorra izango da. Arri dagoen bezala, prozesu hau guztiak tresna baten bitartez bideratzen dira. Guk garapen integralerako plan esaten dugu, plan bat daukagu. Eta plan horrek parte hartzen oinarritutako mekanismoak baliatzen ditu. Hemen dituzue batzuk diapositiba. Eta bezinbestekoa dira gure plana aurrera eramateko. Eta beste zerbait oso garrantzitsua dena eta komunikazioarekin zerikusia duena. Ikus-entzunezko materiala erabili izan dugu, instituzioetara eta abar bidaltzen den materialaz gain ikus-entzunezko materialak badu funtzio pedagogikoa. Eta ezinbestekoa da orain, izan ere pertsonek informazioa jaso behar dute. Opinión sea más calificada. Tiene que haien iritzia kalifikatuagoa izan da din prozesu ulertu egin behar dute. Eta baita ere, ba, arrazoiak ezagutu ez da. Beraz, parte hartze prozesuak egon behar dira. Gure kasuan, onarpen prozesua planei eta gainerako tresnei dagokienez, loteslea da nola ez. Prozesua maitzen denean, onesten den plana, lege izaera du, derrigorrez bete behar da. Eta nola ez. Los monitoreos, las evaluaciones, etcétera, monitoreoak, ebaluazioak eta bat egiten zaizkio, baina planek bere kabuz eguneratzeko egutegi bat dauka pautatuta. Eguneraketa horiek monitoreoen eta ebaluazioen arabera egiten dira herritarrekin. Adostuta eta instituzioekin adostuta. Orain, gure kasuan zein da bia puntua. Tresna bat sortu genuen, plan horren aurrerapena izango litzatekena, orientatiboa da, hau da, hiriko jarduera pedagogikotza daukagu, gero, ba, ezagutzera emateko alden neurrian, zein egoera arazotxo egon daiteken, zein potentzialtasun du lurraldeak berak, zein proposamen dauden, egoera horieko betzeko, zein eragile dauden, parte har dezaketenak, eta bar,
documento hori, orientatiboen documento hori oinarri hartuta, ba plana bera egiten denera arte, eta onesten denera arte, gure kasuan ministroan kontseiluan honesten da bide batez, ba, bueno, bien artean badago adoste prozesu luze bat denbora dara. Horren bestez, denbora hori igaro bitartean eta onespena lortu bitartean, eta bide batez, onespen prozesu horretan parte hartzea dagoenean, bidea errazten da. Baina esan bezala, tresna honek bide lagun gisa balio digu eta errastu egiten du prozesua. Aurrera fina ematen denean hori izango da azken finean epe laburreko plana. Gainera, laburpen exekutibo bat darama aurrera penorre. Menos amplio, pero sí, digamos que lo valida de alguna manera. Eta nola baita esatearen baliozkotu egin behar da era berean eta gero irten ematen dio ekintza plan horri epe laburrean. Ba, bost urtera esate baterako. Eta zer gertatzen da bost urterako planean kasuan? Ba, ezin gara plan bat egiten joan. De manera muy general, en ese resumen ejecutivo, mientras laburpen exekutibo horretan oinarrituz, edo beto esan da, joan gaitezke gauza batzuk adosten aurrerapenetik eta bien bitartean plan luzea onespen bila dabil. Horrela azken finean tresna elikatzen gabiltza, eta azkenean tresna hori aurkeztuko zaio ministroen kontseiluari onetsi dezan. Esan bezala loteslea da, eta proposamenetik zehapenetara pasatzen gara horrela. Ejercicio de concertación intermedio, pero adostasun prozesu hori igaro ondoren. Hori bai esan bezala, prozesu horretan emaitzak egoten dira gero kontutan hartu beharrekoa. Este instrumento que nosotros planteamos, bueno, tiene gu planteatzen dugun tresna honen kasuan hainbat osagai ditu, hau da, analisi historiko bat egiten da, diagnostiko estrategikoren laburpen bat, ez ditugu diagnostiko oso luzeak edo beto esan da, diagnostiko oso luzeak egiten genituen hasieran da, gero guztia zein zen planera eraman, beraz kontu zibili behar izan genuen. Ikuspegi estrategikoa barneratu bat dugu diagnostikoa egitekoan, gero hasierako analiziari gehitu beharko diogu hortik ateratako guztia, ez da? Gure kasuan esate baterako estaturari ezarritako zereginetako bat, klima aldaketaren ingurua izan zen, edo egintza plan nazionala, agendarakoa, zeregin hoiek estatuari esleitzen zaizkio. Baina hori nola baita artikulatuta egon behar da guk sortuko dugun planekin. Garapen ekonomikorako plan nazionalak ere sartuko lirateke puntu honetan, hau da, nazio mailaz ari gara, estatu mailaz. Eta gero, maila provintzialean ere, plan batzu daude artikulatuta joan behar direnak, eta horrela lurralde mailaren bizitziko gara. Lehenengo analizi horretatik bigarren zati badator. Zein, ba ikuspegia, zer nolako hiria nahi dugun, zer nolako politika behar diren, eta behar izanak ere premisak zeintzu diren. Beraz, premisen kasuan, irekitzen dugu arlo hori eta alde batetik lortzen dugu, hiriko garapen integralaren kudeaketa eta bestetik geolokalizazioa. Premisetatik arlo batera eta bestera mugitzen gara, edukiara eta edukiontzira. Perfecto, muy bien. Se me había pasado esto de acá que es muy importante. Es decir, esto de acá, unir esker da posible eskala eta dimentzio zer faktore anitzeko artikulazio bat. Hiru faktore ezinbesteko dira plan horretik. Berdin du toki mailakoa den, edo eskualde mailakoa, edo estatu mailakoa. Ezinbestekoa dire, hiru maila dimentsio faktore hauek. Hainbat maila kontutan hartu behar dira, eta fase bakoitzean parte hartzen duten eragileak ere kontutan hartu behar dira. Ez nahi dira, gustatuko orain, baina hemen esaten da zer egin behar den, helburu zehatzat jarri, helburu orokor bat ere bai, politikak eta premisak aintzat hartu hori zehazteko orduan, azken finean hemen agartzen dira baita ere zentzu diren gudeak eta tresna, itunze espazioak daude, ikerketa lana daude, programa daude, eta horien guztiak emaitzak dira, irteera dira, gure plan integralaren emaitzak eta irteera. Eta hemen azalduta dago zer den definitu behar dena.
El desarrollo localizaciones caso ANSER. Bueno, estamos hablando de bajo cuáles principios, bueno, las políticas, las base premisas. Base principio, Arturo dirá con tu tamba, premisa, garapen integral arenak, sin geolocalización arenak. Y hemos añadido algo que tiene que ver eta con una actualización urbanística. Irigintzarloko eguneraketa batek ienzer ikusia duenak, eta zanbarra dago eguneraketa lan hori azken urteotan ikusi dugula, eta gero eta garrantzitsua goa. Que la ampara y que la acompaña, que son los principios del urbanismo ecosistémico. Son principios irigintzako sistema ekosistemikoaren principioak integratu dituelako. Igual, esto donde y con qué, bueno, con estrategia de intervención, y esto... Eskuartzeko estrategia gisa txertatzen diren printzipioak dira eta hemendik ateratzen dira plan sektorialak, inbertsio planak eta bar eta bar. Van hacia otro ámbito más esto de la del ámbito de lo físico. Eta gero, ba bueno, arlo fisikora eraikitako horretara daramagu principio oro. Yo comentaba al principio una estrategia de acción 5. Así eran esan bezala, hemen 5 puntu ditugu estrategiarako. 5 urtetarako plan labur bat, epe laburako plan bat asutzeko orduan esate baterako kontutan hartu behar duguna, hemen arlo instituzionala zein herritarren arloan eta gero arlo psikota espaziala hortxe duzu. Bi elementu hoien artean integraltasuna lortzen da. Eta epe laburreko ekintza planen kasuan, zer egiten da? Ba, bi arlo hoietatik identifikatzen da, zein helburu dauden, eta hori zein ekintza bakarren. Onantan pala traduktrizea. Proteger y prosperar. Yo no entendí qué fue lo que pasó. No están traduciendo. Ah, esto, bueno, yo continúo. Si después a lo mejor alguien hace la traducción de todo esto y se lo manda allá a Mamadou, que creo que fue el que intervino. Bueno, es decir, estas líneas directrices, por decirlo de alguna manera, son las que permiten a una de las objetivos helburuetako bakoitza eta ekintza zehatzetako bakoitza. Izan ere, hoien arabera garatu plana. Esate baterako. Plan 2016-2021 baterako gure lanean, kontutan izan genuen, irigarapen integralerako plan bat 2030-era begirakoa zena, baina horren barruan bageneuka plan txikiago bat 2016-tik 2020 batera bitartuko. Plan integralerako 5 urteko plan horretan, hor genitu Anda zei ekintza, irigarapen integralaren eta gero, badenuzkan, egun da berroketa ekintza, geolokalizazioaren inguruko. Inbertsioa dira. Eta azkenean, berron da berrogeita mar ekintza izan balirateke. Zer da orain proposatzen duguna? Aurreko guztia, plan hori oinarri hartu? Mama, opa, vamos a decir, no, que a 2030 ya realizada plan maestro hori oinarri hartu. En los dos baya, lan egin dugunez biharloetan, bost urtetan zehar, bajarraitu beharko dugu zerbait gehiago egiten, ez da? Hala, 2021 batetik, 2026ko planean, proposatu dugu, en el ámbito de planificar, en el ámbito de planificar, ¿qué hacer? Plangintzarloan segin behar dugu. Implementar instrumentos de planeamiento urbano derivados del pedimento 30, hiri plangintzarako tresnak sortu eta ezarri, garapen jasangarrirako helburuak eta irientzako kontzeptuak kontutan hartuta. En el plan especial de desarrollo integral. Hau gainera, garapen integraleko plan berezian jasota dago. Baina zer dago proposatu dioguna gure buruari datozen bost urteetarako? Ba, esate baterako bukatu dugu bizikleta bidezko mugikortasun plana, espazio publikoaren eta industria ondarearen babeserako plana, hori bukatuta dago. Beraz, proposatu duguna da urteietan zehar hau guztia prestizatea. Bost urte hauetan, bestalde, bapedin programatu dugu egunerak eta lan egitea tresnak eguneratzea. Eguneratuzkoan berdira tresnak. Tarte honetan, bost urte hauetan. Hogeita batetik, hogeita zeira bitartean. Izan ere, 2022an eguneratu behar da eta gero 2027an berriz. Hau bai, 2027an urtean segertatuko da. El periodo de pronunciamiento de ese plan general
al 2045. Entonces un proceso oroko hori jarri beharko dela 2045 bostera begira. Une oroari gara plangintza egiten. Egunerak eta lanetan. Eta retroalimentatzen doa plana azken finean evaluazio prozesuen bitartez. De planificar está la elaboración plangintza del plan barruan daukagu baita ere superetxadien plana egiteko asmoa. Plangintza lanetan ari gara, nahi dugu ikusi superetxadien kontzeptua hiregune historikoan nola txerta dezakegun. Dentro de conectar, tenemos un plan de movilidad ciclista. Badaukagu konexio arloan, bizikleta plan bat, baina zer aurre ikusten dugu, ba hiriko beste puntu batzuk konektatzea. Alde batetik, ba, mende balderantz, luzatuz eta beste batetik ego alderantz. Malekoitik esate baterako eta burdinazko zubitik eta horrela banako puntu desberdina lotuta geratuko dira. Eta jada lotuta dauden puntua kontzerbatu egin behar dira. Beraz, esan bezala luzatu egin nahi dugu sare hori. Eta horrela lortuko dugu bizikletaren erabilera orokortzea garraio bide gisa. Esan bezala gero ferrokarrilaren museotik portura bitartean ere lotura bat egin nahi dugu, eta beste lotura bat ikusten dugu. Horrek azken finean inbertsio kultural handia dira. Bizikleta bertaraino heldu behar da gainera. Eta horretan ari gara. Hau guztia bat dator Habanako badia birgaitzeko planarekin, hori hain zuzen ere beste tresna bat da, eta kontzeptualizazio berdinak barne hartzen ditu plan horrek. Dentro de está el objetivo de la rehabilitación de las manzanas alrededor del Colegio Santa Clara. Esto es dentro del Colegio Santa Clararen inguruan etxadiak birgaitzea. Hau da, ez dugu ezer egiten asmoa korti barriatzen. Guk hori hasieratik ikasi dugu. Zentratu egin behar gara, zentratu esfortzuak leku batean egin. Konzentratu. Hau da, Santa Clarako antzinako komentu inguruko ere muri unibertsitate zentro bat bihurtuko dena hortxe lan egin. Eta inbertsioak hortxe kontzentratu. Amabi etxadi horietan. Etxe bizitzak daude, gizartaren zako zerbitzuak. Gero lehen mailako zerbitzuak daude. Sektore privatu ere bertan. Zerbitzu batzuk eskaintzeko. Labur esan da. Zentratuko gara bost urte hauetan ere honetan. Ez tegu esan, horrek ez duzan nahi beste leku batzutan agituko esgarenik, baina bai, ere honetan zentratuko garela kasu konkretu. Dinamizatze arloaren barruan, kontutezena gure hildo nagusitako bazena, zer daukagun buruan. Ba, pedin esan bezala, hirigune historikoko unibertsitate kampusa sortzea. G gehi B gehi I, polo bat sortu nahi dugu, ekoizpen zientifiko tekniko arloan, kulturondarea kudeatzen espezializatzeko. Baina gauza da, gaur egun dauden programak indartu behar ditugula, eta esate baterako honek baduzer ikusia, garapen integralaren kudeaketare. Eta ulertzen dugu egoitza edo residentzia akademikoa prestatu behar ditugula ikasleentzat horrekin bertxoa behar du. Hau da, ikasleentzako residentzia akademikoak behar ditugu, ba, aurrez aurreko klaseak izango dituzte horrela, eskaintza zabaldu beharko da, presentzialtu zina urbildu beharko gara, baina kontutan hartuta teknologiek azken finean modu osagarrian lagundu dutela. Azken finean, ba, bueno, hori ere ezinbestekoa da. Dentro de dinamizar también hay un objetivo allá en el PDE. Dinamizatzaren baitan badago beste helburu bat. Economías creativas, industrias diona, sormen industrien garapena beharrezko dela. Sormen eta kultur industrien ekonomia garatu behar dela. Carlos sabe de lo que estamos hablando. Carlos segundo daki zertaz ari garen, ezta? Sormen arloan. Azken finean horrela, ekimen mota honi kultur eta sormen arloko ekimenei mesede egingo diogu horrela. La construcción de corredores en la avenida del puesto. Korridorea jarrita esate baterako portu dugu. Dinamizatzea zari garenean baita ere erabilgarri dauden lokal eta espazioen egunerak eta daukagu. Espazio privaturako erabiltzeko hemen ikusten dugu zeintzu diren horietako batzuk eta hau kontrapartida dosagarri garrantzitsua izan daiteke.
guk egindako lanerako. Obviamente dinamizar también el argi dagoen bezala dinamizatze arloan propia. Ekonomiarekin zerikusia duten lanak egin behar ditugu. En el ámbito de la gestión de ese desarrollo integral, consolidar las fuentes financieras actuales, abrir nuevas fuentes financieras. Garapen integralaren arloarekin. Estamos hablando. Dinamizar también. Esan bezala, dinamizatze arloan, aurrekoaz gain, zer sartzen da. A partir de la sensibilización, sensibilización lana, lan interaktiboa izan behar da, komunitataren parte hartzea izan behar du, eta aurrek ere parte hartu behar dute. Aurrek zengazteek mantendu egin behar dugu dinamizazio lan hori ondarea babesteko. Está también proteger, otra línea importante. Babestea, hildo garrantzitsua litzatzen. Hay una línea que tiene que implementar el gobierno electrónico. Ba, gobernu elektronikoa ezarrita administrazioan eta prozesu guztietan. Ondarearen beraren zilearen kudeaketaren ezagutzaren berri emateko. Hor ditugu zenbait ondare baliabide, gero virtualizatuta dauden funtsak daude, bisita virtualak eskaintzen dira, guztia garatzen ari gara. Baina, prozesu eskartu behar izan dugu azkenean. Azken fina, baditugu, azkenean lortu ditugu emaitzak eta plataformak dauzkagu. Esto tener visualizado todo el estado técnico constructivo, los trámites que se van haciendo, cómo se va recuperando el territorio, nola doa recuperatzen dut aldea, eta era berean, kultura instalazio berriak sartzea, sortzea, modernizatzea, eta abar daukagu indoniza. Hau da, museo berri batzuk egin, kafearena, tabakoarena, azukrearen kulturaren interpretazio zentroa, sortuko dugu, Euskal Herriarekin lankidetzan, en fin. Eta bar. Esto, babestearen barruan osatu behar dugu esto es complejo, kultura ondarearen babesa, eta hori oso konplexua da gauza gaizken denari direlako, ala, eraikspen desegoki batzuk egiten dira, ala, apur bat erortzen da, eraiki batean, eta erabat eraizten da, eraikina. Hori lotuta dago gobernuarekin batera egingo ditugun ekintzekin. Horrez gain, badaude ondarearen zaintzaileak eta oso garrantzitsua da aurre ikustea zer gertatuko den eta horregatik ditugu niños vigías del patrimonio derechona Cuban. Horrela, saiatuko gara horrelako eraizpenak saiesten. Hala, gustatuko litzaiguke beste gauza batzuk sortzea. Hala, gustatuko litzaiguke sartzea irigune historikoaren irisgarritasunerako plan integrala. Hala, hori lotuta dago irisgarritasunarekin komunikazio eta mundu digitaleko itzegarritasunarekin eta erabilera publikoko eraikinetarako sarbidea. Hala, atender de manera diferencial y prioritaria. Oso garrantzitsua da, irigune historikoaren arazo nagusia bilatzea, eta hori zen eta etxe bizitzen egoera tekniko larria, ala, arazo batago lokalekin, bertan dauden pertsonekin, eta bai, bosturteko honetan azigara horretan lan egiten, ala, momentu, honetan bilera bat egingo da horren inguruan etxegiteko, ala, urbanizazio berri bat egingo da, eta plan bat egingo da. Oso garrikideak aplikatuko dira eraikitzeko. Hala, erkidego ekipamenduak izatuko dira, eta mantentze lanak egingo dira. Eta lerrokatuko dira udal aurrekontuak. Hori guztiak ekintza zehatzak dira. Eta garatuko dira. Hala, está todo, como decir, acciones aurrera egitearen barruan badaude beste kitza batzu. Eta hori eta egin dute lortzen ekitatea eta gizarteratzea lortzen. Hala, badago oso programa zoragarria. Con la inserción laboral. Eta lotuta dago personas con discapacidad intelectual. Desgaitasun intelektuala duten pertsonen lanerazioarekin. Horrekin dago lotuta. Hala, oso garrantzitsua da ondarea sozializatzea. Batez ere, gorrak diren pertsonekin partekatzea garrantzitsua da, eta gorrak, itxuak, diren pertsonekin horrelako gauzak egitea funtsezkoa da, eta
eta aurre egitearen barruan dago. Pertsona hori guztiek sarbidea izango dute, hau da, zerbitzu hori erabili behar dute eta horretarako eskubidea izan behar dute. Nola ez, kudeatuko dira behar bezala hondakin solidoak, birziklapena, eta hondakin organikoen prozesak eta hobetu nahi da. Eta gobernuarekin itun bat zinetuko da, zertarako, ba, programa desberdinak garatzeko ala, prozesuak egiten dira, mesu itxarokentzua, el dadin, jakin desaten dituko garela, eta bir mitartean, leku horretan, hobetu garrera baldintzak. Ala, hay beste energia batzuen energiera sustatuko da. Izan ere, ezartzen ari dira proiektu desberdinak energia berriztagarriekin eta nola ez? Renaturalización, que es la gestión integral del renaturalizazioa deritzen kontzeptua txertatzea eta hiriko berdearen kudeaketa integrala egitea. Ambientales en general, ingurumen baldintza kobetzea. Y estos son 10 lecciones aprendidas. Eta hauek ikasitako ikasbide dira, hala, ez dut demorarik egin. Baina gustatuko litzaidake hauze kontuan hartzea, eskerrik asko. Y buenos días, buenas tardes, buenas egunon, noches, arratsaldeon, gabon, eta bai, egunon gure aldetik hemen goizean gaudelako. Eskerrik asko, Patricia, apur bat, ez du gabiltza, horregatik azalduko nola egingo ditugun galderak. Hala, etxean ikasleak zaudete, eta ezin dituzue idatzi zenin galderak. Norbaitek galderaren bat badauka, eskua altzatu behar du eta ordena bat esaleko dugu. Lehenik eta behin, galderak egingo ditugu. A Senegal para Senegaleko que pueda kidei, una intervención de tres preguntas egingo dizkiegu gehienez ere hiru galdera eta gero hemen egingo ditugu galdera Kubako norbaitek zerbait esan nahi badu espazio bat eskainiko diogu hiru galdera egin daitezke bestela ez dugulako denborarik izango gehiago hitz egiteko Damos paso a Senegal también Senegaleko hitza emango diegu creo que hemos dejado a la teniente alcalde Barkamena eskatu nahi dio, uste dut alkate ordeak hitz egin nahi zuela, arazo teknikoengatik ezin izan dugu hitz egin, eta horregatik barkamena eskatzen dizuegu. Eta horregatik espero dugu gerora hitz egin nahi izatea. Hala, galderarik baduzue Senegalen, galderaren bat, Senegaletik, mesedez, hala bada, hauze da momentua galderak egiteko. Vamos a decir que tenemos presiones. ¿Qué se queda con ahí? Una decisión en Senegal. Bai, galderak baditugu. Senegaletik galderaren bat egin nahi dut. Una decisión en Senegal. Bai, baditugu galderak Senegalen. Salut. Arratsaldeon guztioi, galdera bat egin dezakegu. Denbora apur bat hartu dugu, eskerrik asko. Bai, on a ici le professeur So de l'université qui va poser une question. Bai, hemen irakasle bat daukagu. Bonjour tout le monde, merci de cette présentation qui est arratsaldeon, très bonne présentation et qui nous donne évidemment beaucoup d'informations, on voit aussi beaucoup de similitudes entre Saint-Louis Informazio asko donc, ematen. La Habana. Moi, je voulais savoir tout simplement deux éclaircissements. Le premier, c'est concernant ce plan
de développement urbain. Quelle est la place du vie dans ce schéma où vous avez parlé donc, de l'accès, notamment au niveau des mobilités, de la transformation et de l'utilisation notamment du vélo. Quelle est la place du vélo actuellement dans le dispositif des mobilités urbaines? Ça, c'est la première question. Et la deuxième, étant donné qu'on sait que la question des déchets dans tous les pays du tiers-monde, c'est un problème récurrent. Comment vous faites pour faire un recyclage de telle sorte qu'on ne voit pas de déchets donc, dans la ville? Voilà, ce sont les deux petites questions que je voulais poser et qui viendraient certainement en complément par rapport à la situation de Saint-Louis. Je vous remercie. Iriak zikindu gabe eta den dena birziklatuz, eskerrik asko. Luego la respuesta sea más rápida. Erantzunak azkar eman behar dira. De aquí también tenéis tres opciones, tres preguntas. Hiru galdera si alguien quiere hablar, por favor, se tiene que levantar para altzatu eskua eta horrela kamera grabatuko zaituzte. Horrez gain, mikrofonoa hurbilduko dizuegu, baldin eta hitz egin nahi baduzu, eh? Altzatu behar zara, bai, nahi duzunean. Orain mikrofono emango dizute eta hitz egin ahalko duzu. Egonen naiz, elkar ezagutzen dugu aspaldi. Eta, aipatu duzu pedi, prozesua eta dituzuen erronka guztiak. Gustatuko litzaidake oso labur adieraztea zein den egungo egoera pandemiak ekarri duena, ekarriko dituen aldaketak. Bai, tráfico, los impactos que va a tener en el turismo ahí en la Bay, también eta izango dituen en todos los países, eragin socioeconómicoi dagokienez. ¿Crees que eso va a afectar a los retos principales horrek eragin izango du aurreikusitako erronka nagusietan? Aldaketarikoa dago, ala pandemiaren egoera kontuan hartuta eta pandemiaren osteko egoera kontuan hartuta planteatzen ari zarete hemen egiten den bezala? Eskerrik asko. Galderaren bat dagoenez, Gorka, mesedez ez dakit galderaren bat dagoen Zoomen. Galderaren bat egin nahi dute Zoomen? Vale, sí, para preguntar por Zoom, lo que necesitamos Zumbidez es que la gente levante jendeak, la mano y eskua altzatu behar du, ikono bat dago, eta eskua altzatuz galderak egin ditzakezue. No momentu, ematen du ez dagoela galderarik, ez du inork hitz egiteko eskatu, por lo tanto, si os parece, eta beraz, ondo baderitzazue, erantzun altitugu horreko galderak eta norbaitek eskua, txatzen badu, ba, hitz emango diogu momentu horretan. Patricia, galderarik ez dagoen ez, beraz, erantzun aldituzue galderak, nahi duzunean. Ematen du, konexio arazoak dituztela Kuban. No sé, no. Sí. Ah, mira, qué bueno. Ya. Bueno, las preguntas. ¿Entzun dituzu galderak, Patricia? ¿Se escucha, gato? Sí, dale. Bueno, a ver, con respecto a la primera pregunta que me hizo el profesor galdera, de Senegal, justamente él tocó dos aspectos que son desafíos que estamos desarrollando hace un tiempo, pero que requiere de mayor desarrollo. En el caso de la movilidad ciclista, justamente estamos haber tenido ese antecedente de un proyecto que
además, habría que destacar que es un proyecto que desarrollamos con Tecnalia, con la cooperación basta, que se llama AVICI, es decir, una movilidad ciclista, en el centro histórico, eta, como una especie de laboratorio. Mugimendua lanzan en un irigune histórico, en veras laboratorio va a sortu genuen, eta esperientzia hori generalizando. Oro cortenarida esperientzia hori la iri osoan, eta horrekin ari gara lanean. General de Transporte ala, de la Ciudad de La Habana. La Habana con garraio zuzendaritzarekin batera lan egiten dugu, eta hori eskalatu nahi da hiri osoan. Ala gure hirigune historikoa berezia da. Eta teotan laborategi bat izan da hirigune historikoa, eta bizikletaren kasuan, zehazki horrelako zerbait gertatzen ari da. Igone, posgarria da zu ikustea, bigarren galdera zailagoa da, baina posgarria da zu. Behin elkarrekin egon ginen, hemen, eta urrengo proiektua egiten eztabaidatu genuen, eta hor jaio zen bizikletaren ideia. Premia delako, behar bat delako, eta elementu funtsezkoa delako mugikortasunean. Eta eredu aldaketan eta irizpide aldaketan, mugikortasunaren paradigma aldatzeko funtsezkoa da. Txirrin, la bizikleta, eta ekarpen handiak egiten klima aldaketari dago zionez. Badago beste kontu bat, información el profesor Igone galdetu duena eta zenaletik galdetu dena bizikletan dagokionez La Habana zehazki arazo larria dago iriko ondakin no solidoa kudeatzearekin ez da bizikletzen ala esan genezake hori garatzen ari dela orain momentu honetan ala zaborrak zailtatzean gaude orain fase horretan gaude eta irigune historikoan badugu proiektu bat eta proiektuen garatzen dute eta Tecnaliarekin lanean kontu horietan hau da, adibidez obra ondarrak kudeatzen ditugu orain dela asko ez dira garraiatzen. Hau da, errehabilitazio obrak egiten direnean, ondarrak ez dira behar bezala kudeatzen, baina orain, Tecnaliarekin sortutako lankidetza proiektu bati esker mugitzen dira ondakin horiek, obra ondar horiek kudeatzen dira, blokeak egiten dira, eta bestelako produktuak egiten dira, beraz, eraldatzen dira produktu horiek, eta kontzeptu hori hiri metabolismoko kontzeptu bat da, hau da, zaborrari bizitzen herria ematen zaio, nolabait esatearen, eta hori bai, hori nahikotxo garatu da. Hala, hiriko ondakin solidoei erreparatuz badago lankidetza proiektu bat, eta hori lotuta dago zaborrak zailkatzearekin, baina kasu horretan nola baita jatearen ez dugu gehiagin garatu irimaian, eta bai, erronka bat da, epe luzerako zerbait da, egiteke dago baina identifikatu edo planifikatu eginda dagoeneko. Hala, espero dut Senegaleko irakaslearen galderi erantzun izana. Hala, Igone, que esan dakoari erantzunez, hau da, incide el tema de la pandemia, pandemiaren kontuak nola eragiten duen, eta pandemiaren gaiak nola eragiten duen, hiri garapeneko planetan, ba, horri dagokionez, batetik, abokados, como yo expliqué, al próximo año, en el 2022, toca 2022 una actualización del PED. Y por supuesto, da PEDI hori, todos estos bai, noski, como decir, dinámicas tan dinámica complejas que ha sobre la mesa hartuko dira kontuan, pandemiaren kontua, maiaren gainean jarri dizkigu dinamika horiek, eta beharrezkoak izango dira hori eguneratzeko, eta hori egiten ari dira, hain zuzen ere hala eta guztiz ere gustatuko litzaidake esatea, neurri handi batean pandemiaren gaia tiene relación innegablemente con una forma de desarrollo
garapen modu batekin eta garapen modu hori utzi behar diogu. Hala, garapen modu. Un exceso de antropización en nuestras ciudades. Hori, lotuta dago guririen gehiagizko antropizazioarekin. A consumo Beraz, racional, oso garrantzitsua da arrazoizko kontzumoak egitea. Eta arrazoiz, erabini behar dugu iria, hau da, gai izan behar gara aplikatzeko horrelako elementuak. Hiri metabolismoaren kontzeptua bezalako kontzeptua aplikatu behar ditugu eta horrela restuko dira jardunbide txarra izan ere horiek al planeta dorio kaltegarrietara planetaren kalteetara eraman gaituzte eta arazo globalak dira. Hala guk hau egiten badugu eta beste bat bestela egiten badute ez dugu konponduko eta adostu behar dugu. Zentzu horretan, hiri agendak hori planteatzen digu. Pandemiaren aurretik, eztabaidatzen genuen horren inguruan, baina dagoeneko pentsatzen genuen oso garrantzitsua zela, zen ona aplikatzea eta arrazoiz erabiltzea eta erantzukizunez erabiltzea iria. Erantzukizunez erabiltzea eta tratatzea gai horiek guztiak. Beraz, oso gai garrantzitsuak dira. Eta ez da bakarrik pandemiaren ondorioa. Ez, mahaiaren gainean jarri behar ditugu kontuak eta konpondu gure arazoak eta gure erantzukizuna da. Urbanistok erantzukizun hori dugu eta konpromiso hori daukagu. Hau da, gaurko gaian bezalaze, kultura da garapenaren ardatz egituratzailea, baina gure sedea beti izango da gizakia. Eta horiek kontuan hartzen ez baditugu, ez dugu ezer horiek egingo. Hala, garapen integrala horretan oinarritu behar da. Eta hori egiten badugu ziurazki murriztuko dira klima aldaketaren ondoriozko efektuak. Besteak beste, horrek eragin baitu gure pandemia. Vamos ahora de Cuba, vamos a Senegal. Cubatik Senegalera goaz orain. Para continuar con la segunda ponencia de esta tarde. Gaurko bigarren itzaldiarekin jarraitzeko. Gaia hauze da. San Luisko udalaren esperientzia ondareari eta lankidetzari dagokienez. La persona que estará con nosotros es Madame Aida Maigalle de Senegal. Bera Senegalekoa da. Insisto, es una pena que antes penagarria da, lehen motz geratu garelako, baina orain baduzue aukera, zeuen burua aukerteko. Aida es profesora de formación de 1996, primera junta de la alcaldía de San Luis, alcate ordea da, San Luis, Senegalen, se dedica a la política del año 2013, y ha estado encargada de asuntos de educación, urbanismo, eskuntza gaiak eta erigintzak gaiak kudeatu ditu obretan, adibidez eta gaur egun, administrazio orokorreko burua da. En el ámbito asociativo, Aida, su trayectoria ha sido o ha estado ligada Berak, experiencia izan du, familia plangintzaren esparruan. Ongi etorri, nahi duzunean, zurea da itza. Hola, merci beaucoup, bonjour a tous. Eskerrik asko itza emateagatik. Plazera da. Topaketa honetan parte hartzea kultura, ondarea eta garapen jasangarria jorratzeko. Alkate ordea nahi, San Luis, hiri honetan, zenaren, alegia, eta hiria oso zaharra da. Hala, Senegaleko lehenengo hiriburua izan zen, eta Frantziako amuzka. Afrika mendebaldeko hiriburua izan zen, lehenengoa izan zen, eta 1950 urte egin ditugu. Orain dela 10 urte bete zituen, eta esan bezala kulturala da, gure hiri zaharra, baina horrez gain, UNESCOren ondarea da, 2000 urteko abenduaren bitik. Erabaki dugu, gazteriaren inguruan itzegitea. Gazteriaren inguruan eta ondarearen inguruan itzegitea erabaki dugu. Zeintzuk izan diren gure arrakasta historioak eta gure ahuleziak. Horrez gain eta egiaztatu dugu badaudela antzekotasun handiak Labanaren eta San Luisen artean. Hala, bi hiri hauek itzas hiriak dira. Itzasoaren ondoan bizi garelako biok. Baina aldi berean,
Senegal, Ibaia daukagu guk, eta Ibaiak hiru gune desberdinetan banatzen du gure hiria. Hala, badago gubat, itxasoaren ondoan, arrantzaleekin, gero badaukagu erdigunea. Eta bertan, bi Ibaia dar horiek daude, eta hori da munduko ondarea. Eta gainerako hiriaren parte badaude beste Ibai parte batzuk, horregatik San Luis hiria anfibioa dela, esan dezakegu. Hala, hori da nire sarra, hori da nire aurkezpena. Eta bai, hitza eman nahi diogu bondan, jaunari bera da zuzendari orokorra, garapenerako agentzian. Hala, egitura hori hiriaren parte da, eta diseinuaren ikuspegitik lan egiten du, eta berak egingo du aurkezpena. Hala, nik esan nahiko nuke, zoriontasuna eta sorte ona opa dizkizue dela jardunaldi hauetan, eta espero dudala elkarrekin egotea laster begietara begiratu alizateko nahi duzunean, zurea da hitza. Eskerrik asko. Eskerrik asko alkate orde Andrea, eskerrik asko. Eskerrik asko aukera eman izanagatik hemen parte hartzeko eta hitz egiteko. Euskal Herriko Unibertsitateko Uda ikastaro honetan parte hartzea plazera da. Esan bezala, eskerrik asko. Eskerrik asko bihotz-bihotzez. Eskerrik asko San Luis hiriari, eskerrik asko zuei. Eskerrik asko aukera eman izanagatik Euskal Herriko Unibertsitatearen ikastaro honetan parte hartzeko. Eskatu diguzue gure esperientziaren inguruan hitz egiteko, San Luisko esperientziaren inguruan. Eta horren inguruan hitz egingo dugu, lankidetzaren eta kudeaketaren inguruan, alegia. Dans un premier temps, peut-être très brièvement, puisque Madame le maire a déjà parlé, parler un tout petit peu. Aipatu dugu lauko, gustatuko litzaidake labur-labur hitz egitea San Luis hiriaren inguruan. Horrez gain, apur bat hitz egin nahiko nuke garapen agentziari buruz. Horrez gain, dokumentu bat sortu dugu, hiri garapenerako dokumentu estrategiko bat sortu dugu 2030erako, eta lurraldearen kudeaketan oinarritzen da. Eta guk hitz egingo dugu ondarearen inguruan. Nola kudeatzen da San Luis ondarea, nola kudeatzen da ondarea, eta nola kudeatzen da lurraldea, zeintzuk dira proiektuak. Azteko, San Luis udalerria hiri bat da, eta hiri artzipielagoa da kasu honetan. Hala, 980 personas. Berreunda hogei mila biztanle baino gehiago daude San Luis. Eta azalera batean bizi dira. Ia 46,69 hektareako azalera batean bizi dira, gutxi gora bera. Kilometro karratu horiek dira, azalera sortzen dutenak. 46 kilometro karratu baino gehiago daude azaleran, eta horrez gain oso garrantzitsua da esatea lurralde hau uraz inguratuta dagoela, uneko gehia ura da lurralde honetan. Eta horregatik alkate orde Andreak esan du hiri anfibioa garela. Hala, hogeita mairu auzo ditugu, hogeita bi auzo kontseilu, eta horrez gain gustatuko litzaidake beste zerbait aipatze edo gogoraraztea. Zehazki, badago hirigune historiko bat, eta UNESCOren munduko ondarearen zerrendan dago hirigune hori. Hala da, 2000 urteko abendutik. Baina guazten gara inbeste gai baten inguruan hitz egitera. ABC egitura, hau da, nik zuzentzen dudan egitura. Ba, besa emateko gaiu bat da, eta obretan ematen dugu laguntza, udalari laguntzen diogu. Hala, elkarte izaera dauka malguagoak izateko, baina esan bezala, babes gaiu bat da, eta gure babesa ematen dugu obretan. Alkatea da, presidentea eta instantzia desberdinak daude, eta organo desberdinak ere, bai, adibidez, batzar nagusia dago ordezkatuta, edo administrazio kontseilua. Hala, gero, badugu administrazio orokorra, eta badaude lau zuzendaritza operatibo. Horrela, proiektu desberdinak gara ditzakegu. Hori guztia
gure dokumentu estrategikoan oinarrituta. Hiri, garapenerako dokumentu estrategikoan oinarrituta. Hala, gure helburua da, hiritartasuna sustatzea. Eta, gizarte ingenieritzarekin lotutako alderdiekin lan egin nahi dugu. Hala, ezin dugu garapenean pentsatu, herritarrak kontuan hartu gabe. Hala, herritarrak jabetu behar dira ekintzez. Eta proiektuetan implikatu behar dira. Hala, aipatu behar da oso garrantzitsua dela elkarrizketa. Elkarrizketa herritarren elkarte territorialen eta gizartearen artean, kasu honetan. Gero badugu zuzendaritza bat plangintzarako eta ondareako. Hala, plangintzaz ari gara, eta bai, egia da, gaitasunak banatzen direla estatuaren eta lurralde kolektibitatearen artean. Baina kasu honetan, zanin, dans l'élaboration des documents askotan aurrea hartzen diogu estatuari dokumentuak egiteari dagokionez, gure herri, gure lurkudal herriari dagokionez, alegia. Hala, badaukagu idegintza plan bat, eta horrez gain baditugu bestelako plan batzuk, eta gustatuko litzaidaki ondarearen kudeak eta mintzatzea. Horren inguruan, sakon egotzen ingurugu geroago, eta esan bezala, helburua da laguntza ematea lurraldeari, kolektibitate horri, eta informazio politiketan laguntzea, sentsibilizazio eta komunikazio politiketan laguntzea, eta lehen esan dudan bezala, helburua da lotzea herritarrak horretaz guztiaz jabetzea. Hala, aliantzak sortzen dira sektore pribatuarekin, eta esan bezala zuzendaritza bat ekonomikoa da, eta erakargarri egin nahi du lurraldea inbertsio gehienzat. Horrez gain, lan egiten du babesa emateko sektore desberdinei, adibidez, arrantzari, edo turismoari, hori da beste helburuetako bat. Hala, kontua da fiskalitatearen mobilizazioa mugiala. Hala, bat dago zuzendaritza bat, proiektu eta programa handiena, horren helburua da, aux différentes idées de projet des équipes qui viennent au niveau projecto de la mine. Donc, sous ce rapport, donc, il y a une conception et une réflexion sur les problématiques de l'assainissement, donc liquide, solide, arazoan saiatzen gara, adibidez saneamenduarekin lotutakoak, talde batzuek bide publikoetan lan egiten dute, saneamenduan, eta klima aldaketari dagokionez. Hau zera, labur-labur. Koordinazioa aipatzea gustatuko litzaidake, jardueren koordinazioa. Lantzidetza jardueren koordinazioa, dezentralizatuta dago San Luis eta beste aliatu batzuen artean. Hori esan da, pasa gaitezen orain hiri garapenerako dokumentu estrategikora. Horretan oinarrituta, saiatzen gara lan egiten. Lan egiten ideia eta proiektu horieko erenteak izan daitezen, comme le disait tantôt eta esan bezala une ville il faut toujours aipatu duten bezala ikuspegi bat edukitzea eta proiektatu behar gara etorkizunera eta jakin behar dugu nolakoa izango den etorkizuneko hiria, nola nahi dugun izatea. Lehenik eta behin guk nahi duguna da San Luis metropoli bihurtzea, metropoli jasangarria hain zuzen eta gainera erresilientea. Hori da helburua. Hori da, helburua, eta gero hori baztertu dugu kulturaren, ondarearen, eta berakuen jasangarriaren inguruan. Beraz, aipatu dugu ikuspegia, eta ikuspegiaren ostean estrategia bat behar dugu. Hala, bost aukeratu ditugu. Puisque nous ne pouvons pas parler de développement si à Saint-Louis nous ne protégeons pas le site, ce site-là qui est très vulnérable. Ensuite, il y a donc une deuxième thématique qui concerne l'aménagement urbain et l'amélioration du cadre de vie. Lurraldearen kudeaketa. Dans cette thématique-là, eta bizitza esparrua deitzen dugunaren kudeaketa. Gai horri dagokionez, le patrimoine.
Ensuite, il y a une autre thématique qui parle de la connectivité des déplacements. Nous avons la langue de Saint-Louis, il y a l'archipiélago Bagda, et nous avons également les autres quartiers qui sont au niveau donc il faut essayer de réfléchir à comment desberdinekin. Hori oso garrantzitsua da. Oso garrantzitsua da herritarrak mugitu ahal izateko eta leku saldatu ahal izateko. Horrez gain, gustatuko litzaidake aisialdiaren, kirolaren eta demokrazia parte hartzailearen inguruan mintzatzea. Esan bezala, garrantzitsua da proiektu guztiak herritarrek beregana ditzaketen proiektuak izatea funtsezkoa da herritarrek parte hartzea. Herritarren parte hartzea bere bizikoa da, beraz, gaira mugatzearen, gustatuko litzaidake ondareari buruz mintzatzea. Hala, alkate ordeak esan duen bezala, San Luiria, osatuta dago parte desberdinez, irigune historiko bat, 2000 urtetik UNESCO-ren ondarearen barruan sartzen dena, baina zergatik parte hau zehaz. Hala, bertan bilatzen da San Luis hiriaren historia osoa, eta dagoeneko gogoratu dugu, San Luis, Saint-Louis a été la capitale de l'Afrique occidentale. Saint-Louis, uartea, mendebaldeko Afrikako hiriburua izan zen 1958-tik 1900-erdialdera arte. Horrenbestez, ados egongo zarete nirekin honetan. Aldi horretan zehar, herritar desberdinak egon dira eta poblazio desberdinak egon dira Saint-Louis. Hala, bakoitzak bere kultura ekarri du gure hirira. Eta bere marka ekarri digu. Hau da, marka ekarri dizkigute irira. Gainera, Mauritaniako hiriburua izan zen 1920-tik 1960-ra. Eta ezin dugu ahaztu, Senegaleko hiriburua izan zela. Independentzia lortu arte, alegia. Saint-Louis également, como nous l'avons rappelé, a été gainera, San Luis sortu zen 1649 urtean. Orduan sortu zen. Ordutik ona, nola ez? Poblazio desberdinak egon dira eta denborarekin pilotu dira eta bakoitzak bere marka eta bere aztarna utzi ditu arkitekturan eta bizimoduetan. Ziurazki ondare ukiezina deitzen dugun horretan, aztarna utzi dute herritar horiek guztiek eta gizatalde horiek guztiek. Hala, momentu batetik aurrera, arkitektura hori esker, jatorrizkoa den eta originala den arkitektura hori esker, agen zagutuko duzuena, ba, UNESCO-ren zerrendan gaudela askok hori esaten dute, eta horregatik konfiantza dugu, eta udal kontseiluan konfiantza dugu. Hala, funtsezko erantzukizuna jartzen dugu haiengan. Hala, ondarearen kudeaketa ez dago kigu guri bakarrik, San Luiko eri bakarrik. Ez, UNESCO-ren zerrendan gaude, eta horrek esan nahi du, ba, munduko pertsona guztioi dagokiola, eta nola ez, horrek esan nahi du neurriak hartu behar direla, neurriak eta ekintzak jarri behar direla abian, egokiak direna. Eta hortaz, 2000 urtetik, udai kontseiluak, alkateari eskatu zion, harremanetan jartzeko, hiri metropoliarekin, ala, hori eskatu zioten alkateari zubiak eraikitzeko eta elkarte bat lotzeko deszentralizatua den lankidetza sustatzeko hiri ingurunearen kudeaketari eta ondarearen kudeaketari dagokienez eta horrela azkar azkar ikusi genuen aukera genukala ekintzak garrantzitsuak egiteko. Adibidez, kartografia erabili genuen eta inventario bat egin genuen arkitekturaren eta inventario bat kasu honetan. Eta hori hasi zen 2001 urtean eta hiri metropoliak finantzatu zuen 2005 urtean amaitu zen eta arkitektura eta paisaia eskola burutu zuen beste unibertsitate batekin eta udal teknikariek horretan parte hartu zuen.
Beste ekintza batzuk burutu egin dira urteotan. Adibidez, sortu egin da ondarearen bulegoa, beste. Zerreden zegoen, hasieran eta gero, lekuz aldatu zen beste instalazio batzuetara. Elburu batekin, misio batekin, sentsibilizatzea. Eta eskaintzea komunikazioa ondarearen inguruan. 2000 urtetik, kontuan hartuta tresnarik ez geneukala horretarako, neurri oso garrantzitsu bat ezarritzen. L'adoption de ce qu'on appelle le règlement provisoire d'architecture qui, arkitekturaren behin-behineko araudia ezarritzen. Plan hori ezarri arte, en 2008, a été le cadre donc qui permettait 2008 urtean hau izan da esparrua eta horri esker aukera izan dugu instrukzio batzorde bat sortzeko baimenak eta lizentziak emateko eraikitzeko edo eraikin desberdinak eta azpiegitura desberdinak eraisteko. Berriro diot, hirigintza arloko eskumenak banatuta eta zatituta daudenez, ba, prerrogatiba batzuk estatuaren esku daude eta beste batzuk lurraldeko talde batzuen eskuta. Horregatik, oinolako utxune legalik ez egoteko lurraldeko komunitateak erabaki zuen neurria hartzea egoera arautzeko eta oroar arau batzuk ezartzeko. Esan bezala, lankidetza dezentralizatuaren esparruan bi kontseilu sortu dira auzoetan. Egitura hauek rele egitura dira nolabait esateko, San Luisko irlan eta izan bezala, bi auzok osatzen dute iparraldeko eta hegoaldekoa eta orain bueltatzeko programa eta proiektu amenazioa et amélioration du cadre de vie. Azken finean, lurraldeko hiri kudeaketa eslatzen dutenez, ba esan bezala esango dizue proiektu desberdinak izan ditugula. Orain aipatuko ditudanak. Lehenik eta behin, turismo garatzeko programa. San Luis eta Oroar eskualdea Senegalen daude, bai, baina mailegu bat jaso dugu Frantziako garapen agentziatik 16 milioko hain zuzen ere, eta gure udalerrira bideratu dute mailegu hori azpiegitura desberdinak egiteko, esate baterako espazio publiko batzuen birkalifikazio teknikoa egiteko San Luisko irlan, eta baita ere kaien birkalifikazioa egiteko. Gainera, badago beste parte garrantzitsu bat ondarearen birkalifikaziorako, ondare eraiki eta pribatua sari garenean. Ondare eraiki sari garenean, birkalifikazioa, edo ondarearen etxaren birkalifikazioa aipadezakegu. Ministerioaren babesarekin, eta katedralaren birgaitze lanak ere aipatu behar ditugu. Oin udalerrira bueltatzen bagara, egia da, esleitu segula baita ere, 75 unitate arkitektonikoren birgaitze lana. Zoritxarrez, programa atzerapenarekin doa, eta momentu honetan programa hau ez du garapen agentzia komunalak kudeatzen PICSEC baizik. Hau da, inbertzio handien agentziak, obra publiko ezari gara. Eunda bederatzi unitate arkitektoniko daude, itzarmen batzuk sinatu direlako, jabeekin, lanekin azteko, eta birgaitze lanak burritu alizateko. Bestalde, beste eskuartze batzuk ere egin dira, Espainiarekin lankidetzan, hori guztia, Espainiako Agentzia Nazionalaren eta San Luisko hiriaren artean. Unibertsitatearen bitartez, gainera, bi eraikin birgaitu alizan ditugu, Royal Norte
de un royal y parra de esa molita de que en euskaras ya se habían si se me cobe este bat Bruxelles de l'Assemblée territoriale qui est devenu maintenant le siège. Bruxelles-ko Balonia eskualdeari esker egin ditugun birgaitze lana daude baita ere kontseilu departamentala bigaitu alizan dugu eta beste bat ekimen pribatura ipaditzakegu. San Luisen garatzen joan direnak, hori guztia kasi esker kasi elkarte bada. Bertokoen elkarte bat, eta askotariko birgaitze lanak egin dituzte. Orain, ondareaz, ofizioz eta solidaritateaz aitz egingo dizu, eta haiek ere lan handia egin dutelako, kale nagusietako etxeak birgaitzeko. Ba, hori zen guztia nire partetik. Agustia arrakastatua izan dadin eta ondare sustatzeko lanean arrakastatuak izateko sinergiak ezinbestekoa dira, eragile desberdinen arteko sinergiak estatu mailan, zein tokiko mailan. Eta nola ez, ezinbestekoa da herritarrak barne hartzea. Bueno, denbora errespetatu nahi dugu, esarritako epea. Espero dut epea bete izana. Profesor Dauda, gracias por respetar los Eskerrik asko, Dauda, irakaslea, txandak errepikatzearen orain galderen txanda irekiko berriro ere esan beharra dut. Zun bitartez jarraitzen ari zareten ontzat, mesedez ez bidali idatziz galderak eskualtxatu. En la mano del Zoom para edo Zoomeko eskua markatu guk ikusi alizateko. Eta besterik gabe Kuba, galderak egiteko txanda konektatuta daude Kubatik. Tenéis alguna pregunta? Galderarik Kubatik. Montse duzue aukera. Esto, no queríamos saber si será existe una organización específica. Badago erakunde espezifikorik que gestione el patrimonio cultural de San Luis. San Luisko kulturondarea si identifikatu cuando los lugares son patrimonio mundial. Tokiak mundu mailako ondarea direnean. Que es el administrador del figura moduko bat egoten da. Administrariarena. Ondare hori zaintzeko. La organización que representa ese administrador del bien. Zuen kasuan, ondasuna edo ondarearen administrari lan egiteko erakundea zein da. Eta beste kontua. La agencia de desarrollo comunal, creo que entendí. Garapen agentzia komunala aipatu duzu, ezta? Que rol es el que juega. Baina zein da organizazioa? Zitugun mundu maiako ondare kudeaketarako administrazio bat dagoela, baina zuen kasuan maia komunalean zein da horren funtzioa? Bueno, Senegaldik erantzun eman baino lehen, jasoko ditugu baitare hemendik egindako galderak. Norbaite galderarik, hemendik publikoaren artetik galderarik, lehen bezala altxatu etorrela kamara grabatuko zaituzte eta mikrofono bat emango dizuete. Hola, buenas tardes. Bueno, lo primero, muchísimas gracias. Mi nombre es Aida López, vengo de la Universidad del País Vasco, Aida López, coordino la Cátedra UNESCO de Paisajes Culturales y Patrimonio y me ha parecido especialmente interesante una frase que he captado así, que a ver si una idea que a ver si la podríais desarrollar un poquito más, ¿vale? Es la idea que habéis lanzado sobre el tema del desplazamiento, la gestión del patrimonio y el marco de vida, es decir, habíais dicho que estabais trabajando sobre cómo vincular el patrimonio, digamos, supongo, ¿no? Los elementos patrimoniales a nivel municipal gracias al diferente tipo de usos de transporte público. Entonces, si pudierais desarrollar esta idea un poquito más o explicarnos un poquito más también cómo lo estáis analizando y de la misma forma también me gustaría saber si lo estáis analizando desde el punto de vista peatonal. Porque supongo, yo por ejemplo ahora mismo estoy haciendo una investigación y estamos comentando bastante precisamente que esos elementos patrimoniales en el medio rural son muy importantes que se puedan andar de uno a otro, ¿vale? De forma peatonal y segura. Entonces, bueno, si podéis comentarnos un poquito más eso, lo agradecería. Gracias. Creo que hay otra pregunta del público. ¿Usted del público va a duela membeste galdera bat?
Pues si no hay ninguna pregunta, si luego hay más tiempo, si alguien quiere hacer un... ¿Hay algún Gorka y alguien del chat? Gorka, chatetik, norbaitek, eskatudu aldera egiteko txanda. Pues muy bien, si podéis responder desde Senegal. Bueno, va Senegal luego... dik erantzun eman badezakete, aurrera. Merci. Bon, peut-être que... Oui. Le temps ne m'a pas permis de développer. Donc, il y a une question fondamentale sur laquelle je devais Ondare zerrendan agertzen denetik, eta baldintzen arabera, ba, egia da izan behar genuela kudeatzailearen figura, ez da, bertoko ondarea kudeatzeko, eta arkitekto bat ere izan behar genuen, zoritzarrez. Quand même sur place actuellement, il y a ce qu'on appelle le comité de sauvegarde, Aipatutako figura daukagunetik, ba, erabaki duguna izan da, pertsonek edo zer gauza ez egiteko lan egitea gure partetik, baina duela denbora bat eri, ba, daukagu ondararen kudeatzai hori, eta ondare babesteko ikuspegi berri hori goe barneratu dugunetik, San Luis eskualdeko gobernadoreak batzorde berri bat sortu du, hain zuzen ere, parce que l'agence de développement egoera mota hoiei aurre egiteko garapen agentzian nous faisons ce qu'on appelle de l'information de la sensibilisation. Gure helburua ez da kontrolatzea, zer egiten dugu informatzen. Nous avions des eta horrez gain ba laguntza ematen dugu egindako lanetan, hau da, ba, baditugu eragile batzuk gurekin eta hiriguneetik joaten dira. À la commune de Saint-Louis qui eta gero informazio ematen digute, kontatzen digute zer egiten ari diren benetan hirigunean eta zein obra dauden martxan momentu horretan edo horrelako ba beste dozein edo zer egin den gaizki eraikinen bat mie kaltetu bada hori ere esaten digute eta figura hori guztia ditugunez ba guk zer egiten dugu ba informazioa eman sentsibilizatu herritarrei begira lan egiten dugu orain denbora gehiago daukagu sentsibilizazio eta informazio lan horretarako de la planification et du patrimoine. Beraz, agentzian ondare arloko plangintza zuzendaritza daukagunez jarraitzen dugu informazio, sentsibilizazio arloko kontutan lan egiten eta esan beharra dut gure taldean falta den zerbait dagoela ondarearen etxea. Baina laster ja martxan egongo da. Maison du patrimoine. Nous sommes en train tous les acteurs de réfléchir eta, bueno, eragile guztiak hortxeari gara, hausnarketa egiten, ikusteko ondoren etxorrek zein funtzio beteko duen. Eta nola egituratu beharko dugun, eragile guztiei laguntzeko eta ondarea eraginkortasunez kudeatzeko. Si j'ai bien compris, j'ai fait, je crois, un lien entre l'amélioration du cadre de vie et l'aménagement urbain. Galdera lotu du bizitza esparruaren hobekuntzarekin eta hirien bergaitzarekin. Le patrimoine est en train donc de se dégrader, que les populations n'ont pas assez de moyens pour la réhabilitation ou la valorisation. De ce point de vue-là, ez dutela tresna nahikorik hirigunea bergaitzeko eta beraz l'UNESCO avait mis en œuvre un projet qui s'appelle udalerrian lotura sortu da UNESCOrekin UNESCO proiektu bat martxan jarri zuelako au niveau de 4 kilos ondarea eta borroka deitzen zena pobrezia nartako borroka zuzen ere c'était un projet expérimental pour permettre irla egoaldeko lau eremu barne hartu zituen proiektu piloto honek eta zein zen helburua ba leku hoietako familia batzuek pobreziaren aurka borrokatu ahal izatea eta aldi berean ondarea birgaitzea.
pour faire l'intérieur, fatxadak birgaitzeko, etxe barruak ere bai, eta horrela barruan jarduera batzuk egin ahal izateko, ezta? Substantiel. Horrela, etxearen jabeak, ba, bueno, diru laguntza handiak lor zitzakeen. Mugikortasunari dagokionez, lehen esan bezala, hausnarketa egiten ari gara eta diseinu fasean gaude oraindik, izan ere momentu honetan hainbat erakunde ditugu, iriekoak, iriaren parte direnak, essayer de faire que l'eau ne soit plus un handicap, mais un atout. Essayer également de eta azkenen lortu behar duguna da, ura ez izatea oztopo bat, azken finean gure irlaren parte da ura, eta baliabide egisa, erabili beharko genuke esate baterako, ibaitik garraioa sustatzeko saiatu gara, baina ez dugu lortu, gu saiatu gara bi itsasontzi edo bi uretako taxi izaten, baina oraindik ez daude martxan. Hala ere, espero dut, estatuak eta San Luisek hiriak berak saiakera egitea honelako garraio bideak, ur bidezko garraio bideak eta taxiak eta horrelakoak martxan jartzeko ibaitik. Era berean, guk estrategien dokumentua prestatu genuenean, bazeuden hainbat auzo, balia bide edo garraio biden nahikorik ez zutena eta hori ere kontratu beharra zegoen. Orain, Frantziako garapen agentziarekin elkarlanean martxan ditugun proiektuen kasuan, turismoa garatzeko badaukago esan bezala, eta proiektuaren parte batzuk auzo batzuetan eragina izan dute, oinezkoentzako egokitu ditugu auzo batzuk. Zer esan nahi du horrek, ba, oinezkoek, oinez eta erosotasun osoz egin ditzaketera leku aldaketak hiri barruan, esate baterako orain plaza bat daukagu, rekuperatzen ari gara plaza bat, eta fijatzen bazarete, orain ja ez da egongo tokirik autoentzako. Eta auto guztiak beste norabide batean joan beharko dira plan berriaren eraginez, trafiko plan berriaren eraginez. Horren bestez, momentu batetik aurrera, jada ez dugu ibilgailu gehiagorik izango hiriaren eremu horretan. Esan bezala oinezkoentzako eremua izango da. Bermuz etorbidean ere, birgaiketa lanak egiten ari gara. Bueno, vamos muy bien de tiempo ahora. Bueno, denbora aldetik oso ondo gabiltza, denbora irabazi dugulako. Kubatik galderarik duzue, galdera gehiagorik. No, no tenemos más preguntas. Ez, ez daukagu galdera gehiagorik. ¿Tenéis alguna pregunta? Galderarik, hemendik, publikoaren artetik? No. Bueno, muchas gracias, señora Aida. Muchas gracias, Aida Andrea, mila esker. Dauda. Dauda jauna, mila esker. Recordaros también a todo el mundo que el arren. Último día vamos a tener la oportunidad azkenengo de hablar también entre todos los ponentes. Islari guztiekin hitz egiteko aukera izango dugu, beraz, orain, zerbait esateke geratzen bazaizue, azken egunean galdetzeko edo komentatzeko aukera izango duzu, eskerrik asko. Bueno, ba, orain, hirugarren hitzaldiari ekingo diogu. Invitamos a Zuira Maia al escenario. Etor dadila Margaretona. Bueno, vamos con la tercera y última ponencia ba, hirugarren eta azkenengo hitzaldiarekin. El tema es reivindicaciones Gaia, feministas en berdintasunen aldeko aldarrikapen feminista, kultura ondare inmaterialean litzateke. Está con nosotros gurekin dugu Margaret Bullen. Que va a expresar la que va nos va a dar la ponencia. Vera, que eskainiko digu hitzaldia. Mari es antropóloga y feminista. Mari antropóloga eta feminista da. Euskal Herriko Unibertsitateko Hezkuntza Filosofia eta Antropologia Fakultatean irakasle da 2005 geroztik, Filologia Hispanikoa frantsesan lizentziatua da eta Antropologia Sozialan doktorea da. Mai, luzaroan ikusi gabe egon gara, Hemen gaude azken finean, hemen gauden bat urte beranduago, baina argi dago jakimina duen jendea elkar topatzen dela. Eskerrik asko, Carlos. Eskerrik asko, Carlos. Vale, ba, eskerrik asko, Carlos. Arratsaldeon guztioi,
Buenas tardes. Bonjour. Good afternoon. Primero, pues dar las gracias a Carlos Vázquez y CACD por haber organizado este curso y por la invitación a participar. Mi aportación va a ser algo diferente de las dos ponencias anteriores, porque no voy a hablar de patrimonio cultural material, sino más bien de lo inmaterial. Y sobre todo tiene que ver con... ¿Se ha caído? Perdón. Entonces tiene que ver con las fiestas. Esa mesa la niré el día que rieta coja y aquí dulce ricusia, Euskal Herriko rieta coja y aquí, y su nere. Eta divide guisa, erritu, batzuk hartuko ditut, Euskal Herrikoak. En los últimos años, azken la práctica y la teoría feminista. Praktika eta teoria feministak identifikatu eta aztertu egin du jaiaren eredua Espainiar Estatuan. Han trabajado para transformarlo. Eta lanean aritu dira hori eraldatzeko. Salaketa argiala. Eredu zaharkitua, tradizionalista eta sexista da. Y en su lugar quiero proponer, o eta eredu horren ordez proposatu da beste eredu bat jaietarako feminista dena. Eta askatasuna, autonomia eta oroar emakumen gozamena babestuta dituena eta sustatuta ere bai. Aplicando este planteamiento, planteamendu hori kultur ondareari ondare inmaterialari aplikatuta zein da nire proposamena, ba ondarea ez dadila izan eredu hegemoniko bat babesteko y que la defensa de la cultura inmaterial eta no sea una excusa cultura inmaterialaren defensa estadia aitzakia izan sexistas. Tradizio sexistekin jarraitzeko. Aurrekoa esan da, zer esango dut. Nahi dugun, apresatzen dugun, eta baloratzen dugun ondarea gizarte baten idealen isla da. Durante el último cuarto de siglo se han hecho grandes azkenengo mendela ordenean aurrera pauso handiak eman dira zentzu horretan eta aldaketa garrantzitsuak ikusi ditugu parte hartze askearen arloan, errepresentazioaren eta emakumeen babesaren arloan hainbat arlotan oro har. Y del patrimonio cultural. Eta gauza bera gertatu da kultur ondarearen arloan. Esta tarde nos concierne. Gaur arratsaldeko gaian izango dugu izpide Euskal Herriko herrietako jaietara nola pasatzen den. 2011an ondare inmateriala babesteko plana onetsi zen eta hori lagungarria izan da berdintasunerako eskubidean zentratzeko eta eztabaida arlo juridikora eramateko. No obstante, alare, antes de formularse, plan hau egin aurretik, hasi ginen, kasu ezagunenak aztertzen, Irungo eta Hondarribiko alardekin hasi ginen Euskal Herriaren kasuan, eta orain gutxi argitaratu dugu azterlan bat, Emakunderekin batera, Emakumearen Euskal Institutorekin batera, eta bertan estrategia desberdinak ageri dira Euskal Herrian zehar erabili izan direnak berdintasuna bultzatzeko. En esta ponencia intentaré nire hitzaldian saiatuko naiz aldarrikapen feminista batzuk egiten
en la defensa de la traición. Aldaketarekiko erresistentzia ere izango dut izpide tradizioa mantentzeko tan egiten den erresistentzia. Eta gero aipatuko du guretza zer den kultur ondarea eta ondare inmateriala. Eta galdetuko dizuet, zergatik dago oraindik emakumeak bizitza soziokulturaren arlo guztietan txertatzeko erresistentzia. Eta batez ere zergaitik sortzen da errefusa hori erritualen edo jaien ordena simboliko aldatzen denean. Kontutan izan da, jada, ordena sozialen aldaketa horiek onartu direla. Beraz, nik zalantzan jarri nahi dut herriko jaien eredu hegemoniko hau, zereginen banaketa dikotomizatua oinarri hartuta, eta horrela ikusiko dugu, genero sistemak nola erreproduzitzen diren aurrekoaz gain, arazoaren dimentsio soziopolitikoa aztertuko dugu. Ulertzen saiatzeko zergatik ematen den erresistentzia hori jaietan eta zergatik izaten den erresistentzia hori bortitzagoa jai arloan bizitzako arlo desberdinetan baino. Bera zein da nire hipotesi, bapiditut. Alde batetik, eredu hegemoniko eta heteronormatiboa jai arloan, genero sistema dikotomikoen isla dela. Eta bestetik, patrimonizazio prozesuetan, kulturaren patrimonizazio prozesuetan, genero ikuspegi ez dela kontutan hartzen. Eta horrela denean, badagoela berdintasunik eza bultzatzeko arriskua. Zenbait galdera egin izan dira, ona ekarri ditudanak, zer daitezke neskak mutilentzako dantza batean? Neskak egon daitezke alardean? Nik adibide batzuk erabiliko ditut ikusteko herriko jai batzuetan nola jardun den. Landaguneetik datozen tradizioak oinarri hartuta batez ere. Lehenik eta behin. Voy a comentar el caso que en el País Vasco es Euskal Herrian kasurik ezagunena izango dut izpide, denbora luzeena pilpilan egon delako da, Txingudiko baian hasi zen, Hondarribin, Irunen, eta Hendaia mugakidean, baina alardeak Irun eta Hondarribin egiten dira. La pregunta en 1996, zein zen galdera? Ba, emakumeak lehenik eta behin parte hartzen saiatu zirenean alardean, lehenengo Irunen eta gero Hondarribin, ba, galdera izan zenea emakumeak eskopetak eraman zitzaketen. Beraz, emakumeak ez ziren oroitzen den gerra tara joan, alardean oroitzen den gerrara, eraman zezaketen beraz eskopetarik, eta morrioia, txapel hori eraman zezaketen. Pueden tocar la flauta, el chipilito, las mujeres. Txistuan jo zezaketen, emakumeak egin dezakete hori. Algunos decían que no. Batzuek ezetz zioten. Edo etzekitela. Y que cuando entraban las mujeres eta emakumeak alardean sartzen zirenean karnabala bihurtzen zela, iauteri hutsa. Un desfile. Eta iauteri izan ordez desfile militarra izan behar zela, desfile serioa. Cuando entraban las mujeres, ala, antza, alardean emakumeak sartzen zirenean personas protestando contra las mujeres en el alarde. Protestak sortzen ziren. Sus caretas de Mickey Mouse. Alardean esate baterako Donald Atearen eta Mickey Mouseen maskara jarri zituztenean simbolizatu nahi zuten emakumeak alardean sartzen direnean Disneylandeko desfile bihurtzen dela. No obstante, en otra ciudad a unos 40 kilómetros, 41 kilómetrora dagoen beste leku batean, es Tolosa. Tolosa nahi zuzen ere. Las mujeres se iban incorporando durante la década de los 80. Jaira gehitzen joan ziren 80ko hamarkadan zehar en San Juan. San Juanetako alardean hain zuzen ere eta 84an una compañía únicamente de mujeres. Emakumez osatutako konpainia bat sortu zen, emakumez bakarrik. Emakume bertan eskopeta daramatzate eta parte hartzen dute musika eta guzti. Hala ere, Hondarribiren kasuan eta Irunen kasuan, boikota egin zitzaien. Parte hartu nahi zuten emakumei. Eta kareten adibidea aipatu dut bai, baina bestelako pankartak ere jarri zitzaizkien, hau bezalakoak esan ez. Ez gara zuek ikustera etorri.
el alarde tradicional. Betiko alardea ikusteko etorri gara. Gizonezkoek egindako alardea. Se levantan plásticos negros. Plástico baltzak. Detrás de esos plásticos. Eta plástico llenatzean las personas defensoras del alarde tradicional. Kolokatu ziren betiko alardearen defendatzaileak. Gizonezko alardea defenditzen zutenak. Eta emakumeak kantinera lana bakarrik egin zezaketela uste zutenak. La fiesta en algo beraz, con presencia policial. Polizia joan behar izan zen. Con plástico. Tapando, plastikoekin estali zituzten ikusleak, protestatu nahi zutenak tapatu behar izan zituzten, eta izugarrizko zarata egin zuten musika gain jartzeko, desfilea estaltzeko juekin. La pregunta en la foto anterior vemos, aurreko argazkian Isabel Alkain ikusi dugu, Jaizkibel konpainiako lehenengo kapitaina, eta bera emakumen parte hartzaren alde dago. Eta zer esaten du berak, edo ze galdera egiten du berak, eta ni beti aintzat hartu izan dut hori galdera. Zergati da horren garrantzitsua txapelaren azpian dagoena. Berdin du ze gorputz dagoen, berdin du zen genital ditugun. Zergatik ezin dugu emakumeok. Gizonen pare parte hartu. Zergatik erreparatu behar diogu gorputzari, zergatik gorputza izan behar da askatasunaren baldintzatzaia. Izan ere, argazki honi erreparatuz gero nor jakingo luke nortzu diren gizonezkoak eta nortzuk emakumezkoak. Badago beste zerbait interesgarria dena, eta antza, errazagoa da, elementu berri bat txertatzea, elementu razial bat. Aquí tenemos la foto de una cantinera. Argazki honetan kantinera badaukagu azalbeltzekoa. Eta 2012an batu zen betiko alardea. Ahí no hubo problema. Horrezen arazorik egon. Pues habría que preguntar. Beraz, galdera zera izan beharko litzateke. Zergati da errazagoa kasu honetan de color pertsona beltz bat sartzea betiko alardean. Una mujer en condiciones eta zergati da horren zaila aukera berdintasunaren favoretan edozein koloretako emakume bat sartzea. La raza, concepto que ha vuelto arrazaren kontzeptua azken urteotan eztabaidagai izan da antropologia sozialaren kasuan gizartean baita ere. Eta horre guztiak beste adibide bat jartzera narama. Del moro, de otro pueblo, un pueblo pequeño en este caso. Mairuaren alardera, Antzuolan egiten da. Está en el otro lado de nuestra provincia de Gipuzkoa. Gipuzkoako bestaldean dagoena. Y aquí el tema era. Eta hemen kontua zein zen. Que se había quedado, pues, se había considerado que la figura del moro en esta fiesta Mairuaren debería representar. Bestelakoa izan behar zela. Ala Abderraman hirugarrenaren kalifa ordeztu behar zuen. Cristiano en Valdejunqueras. Valdejunqueraseen gudaroste kristauak gaiendu zuen eta garaitu zuten eta horren ostean Antzuolara ekarri zuten kateatuta. A ponerse de rodillas eta beraunikos jartzeko eskatu zioten eta konponbide bat zin egitera behartu zuten Gipuzkoako milizien aurrean. Hori da kontatzen dena. Ala, 90-ko hamarkadan, herrian, iruditzen zitzaien ez zela egokia horrela irudikatzea Mairua zen errege bat. Burro, mientras el general del pueblo montaba en caballo. Herriko generala saldiz joaten zen bitartean uniformearekin rege Mairuak txilaba simplea bazeraman. Eta, ala, herriko pertsona batek beltzez margotzen zuen aurpegia produktu desberdinekin. Gainera, behin zin egin da leialtasuna eta behin esan da ez zuela berriro inbadituko Euskal Herria ez da Espainiako beste parterik ere atera zuten plazatik kate batetik. Orduan, Antzuolako udalak ikerketa bat agindu zuen
ikusteko zein zenbenetako mairuaren historioa antzuolan. Eta horren inguruan pentsatzeko egokia otesen edo ez jaionekin jarraitzea. El estudio Hala, azterlanean, ikerketa horretan, ikusi zen, antzeman zen, ez zela bakarrik oso zaila baizik eta ezinezkoa zela, antzulako gizonek, Valdejunkera zera, joan izana, mairua zen erregea, elkartzera. Hala, datuak ez etozen bat. Eta orduan, lotuta zegoen mito bat asmatzeko beharrarekin. Antzula herria bereiz Teko de Vergara. Vergara iriaren gandik. Pero este descubrimiento Baina, fue liberador. Hori jakin izan zen eta hori askatzailea izan zen. Zergatik, ba horrela, a las personas del pueblo, herriko jendeak que si bien jakin izan zuen asmatu historia, zela historioa, baina hala ere berriz ere zutela asmatzeko aukera. Horregatik, durante dos años, bi urtez, ikerketa bat egin zuten, bere jaia ikertu en zuten, eta batxordeetan lan egin zuten, prozesu parte hartzaile baten bidez, eta horren ostean, erabaki zuten, nahi zutela jaiarekin jarraitu. Proposamen bat zen berriro ez egitea jaia, baina erabaki zuten bai etxan ikusutela. Orduan, konponbidea zen duin egitea. Hala, errege bat, errege gisa atera behar da. Hala, aukera baliatu zuten beste gauza batzuk aldatzeko. Orduan erabaki zuten emakumeek parte hartzeko aukera izango zutela, gazteek ere bai, bai Darramanen taldean, bai Euskaldunen taldean. Beraz, aldaketak egin zituzten. Aldi berean, dantza bat txertatu zuten berria kasu honetan, emakumeek soilik dantzatuko zutena. Eta honek eramaten nau nire hirugarren adibidea. Dantzen adibidea. Eremu honetan, dantzen eremuan, aldaketak ematen ari dira gaur egun. Material. Ondare inmaterialari dagokionez. Adibidez, Nafarrora bagoaz, beste lurralde batera bagoaz, Malerrekan, el carnaval de Ituren y Zubieta, Zubietako inauteriak ditugu, eta kasu horretan, hasi dira emakumeak parte hartzen. Sin demasiado ruido. Baina zaratarik abe gertatu da prozesu hori, ala eta guztiz ere, no sé si aprecian en la fila del medio, baina erdiko al lado de erdiko hilaran, de la parte más folclórico de este parterik carnaval, folclórikoarenaren ondoan badago paraleloan beste inauteri bat. Entonces muchas veces hay ala, una representación askotan, bastante salvaje. Irudikapena nahiko basatia da. Un tipo de masculinidad. Hala, maskulinitate basatia irudikatzen da horrelako inauterietan. Eta sexualitatea ere bai nahiko maskulina da. Eta askotan kritikatu eta zalantzan jarri egiten da. A su vez, aldi berean, el baztan, hay unas bailes badaude dantza batzuk, los mutildantzas. Mutildantzak deitzen direnak. Gizonen edo mutilen dantzak direna, kalegia, aizenak dioen bezala. Hala, batzuek defendatzen dute emakumeek ez dutela dantzatu behar izenak hori diolako. Zergatik parte hartu nahi duten eskeik baldin eta horrela ditzen badira mutil dantzak. Hala, kasu hauetan, badago emakumeen talde bat, plazara dantzara deitzen dena, que defiende la incorporación de las mujeres, que defiende parte hartu behar dutela. Olturak aldatzen direla, defendatzen dute, eta aldatu behar direla, zentzu horretan ere bai, dantza honetan ere bai. Dantza plazaren erdian egiten da, eta egunik garrantzitsu honetan egiten da dantza hori. Horren beste ez, emakumeek esaten dute onartuak izan behar direla. Orduan, galdera bat sortzen da honen inguruan, eta jai desberdinetan gertatzen da. Nola? Irudikatzen gara, emakume gisa, gizon gisa, zer da zilegi aldatzea. Arropa aldatu behar dugu, hartzaiak ditugu, eta inauterietan, gauza desberdinak ditugu. Hala, dantza batzuetan, gizonek
Beste galdera bat hauze da. Zergatik da ingarrantzitsua gizonak edo emakumeak izatea? Festaskotan maskara jartzen ditugu. Momentu honetan egiten dugun bezala leku guztietan maskara jartzen ditugu eta inauterietan mozorratzen gara eta gure identitatea galtzea horren parte da. Hala, genero identitatea galtzea ere izan daiteke horren parte, ezta? Por último, azkenik, quiero comentar el caso gustatuko litzaidake aipatzea Donostiako jaien kontua. Aquí, kasu honetan, gustatu garrantzitsua dela hause aipatzea. La fiesta de Ala, en la tamborrada, danborradan, en enero, urtarrilean ospatzen den danborradan, aldaketa asko eman dira. Ha habido también resistencia. Resistencia que gondira noski. Baina nabarmendu nahiko nuke oso garrantzitsua izan dela prozesua. La importancia de la del ayuntamiento, udalak, de las instituciones. Eta erakundeek oso paper garrantzitsua izan dute. Eta hori nabarmendu nahiko nuke. Historian zehar, mujeres. Emakumeek parte hartu dute. Gero, desagertu dira emakumeak, ala, diktaduraren garaian emakumeek ez zuten parte hartu eta geroago ere ez. Baina gero, berreskuratu zen ohitura hori eta bilatu zen beste modu bat horiek ateratzeko, emakumeok ateratzeko. Berriro ere historia bat, mito bat bilatu zen eta hori da aguadora deritzonaren mitoa. Esta forma de buscar figuras para la incorporación de las emakumeak txertatzeko ohituretan. Eta horrek irakurketa bikoitza dauka. Batetik, una figura que representa a las mujeres. Emakumeak irudikatzen dituen figura bat bilatzen da eta horrela albidetzen da emakumeak parte hartzea. Baina bestetik arriskua sortzen da zergatik parte hartzeko modua estankatu aldelako modu feminizatu batean, emakumeen modu feminizatu horretan geldi daiteke. Eta hori ere bada arriskutsua. Janskera mota bat esartzen da. De mujer, eta zergatik jantzi behar dugu no neskaz? Zergatik ezin dugu jantzi gudari bezala, zukaldari bezala? Zergatik jantzi behar gara emakumez? Zergatik bakarrik eraman behar da barrila eta ez danborra? Danborra eramateak ospe handiagoa dauka. Eta horrek erakusten dugu aldaketa egon dela. Eta emakumeen figura aldatu direla herri jaietan, jai herrikoietan, alegia. Eta hori aldatu egin da azkenengo urteotan. Adibidez, una especie de miss que salía en la tamborrada infantil. Aurren danborradan agertzen dena. Neska, kasi dira parte hartzen danborradan, eta nik uste dut hause astatu beharko genukeela. Non kasi dira parte hartzen neskak. Diapositibak bakarrik mugitzen dira. Bere kabuz mugitzen dira, ematen du. Baina beno. Al inicio, no podían así eran, ir con el pelo neskek ezin zuten ilea solte eraman argazkionetan bezala. Hala, aurren danborradan, lehen, 1984an, zehazki, aukera zegoen mozorratzeko. Hala, ez zuten erakutsi behar neskak zirela, ez zuten belarritakorik eraman behar, ez zuten ilea solte eraman behar, eta orduan, andereñoek esaten zieten hori egiteko. Hala, andereñoek neskei esaten zieten zer egin behar zuten. Eta askotan esaten zieten, ilea soltatzeko, beraz, badago isilpeko aldaketa bat, baina gero eta garrantzitsuagoa izan den azkenengo urteetan. Bukatzeko, bigan sartzeko. Lehenik eta bengesan daiko nuke oso garrantzitsuak direla emakumeak, eta oso garrantzitsua da emakumeak erdigunera eramatea, eta eskazu honetan bezala. Adibidez, Irungo alarde tradizionalean emakumeek asmatu dute tradizio bat. Horrela, emakumeak beste posizio batean kokatzen dira. Hala, historio horrek esaten du gau esateratzen zirela emakumeak. Antortzekin etzaia despistatzeko. Para un poco despistar apur bat despistatzeko en la reivindicación aldarrikapen horretan emakumeen aldarrikapenean berdintasunean eta aukera berdintasunean parte hartzeko arropa berberarekin baldintza berberekin egunean zehar musikarekin momentu korenean ba que oponen emakume hauek a la libre participación de las mujeres parte hartze askearen alde eta horregatik asmatu dute istorio hau asmatu dute festaren urrengo egunean gauez egiten da isila da
por la periferia. Eta iriaren tampoco partetik pasatzen da desfilea, beraz, erabat ezberdina da. Nik que necesitamos aldarrikatuko nuke erreferentziak behar ditugula. Generala bezalako erreferentziak behar ditugu. Alarde mistoko erreferentziak behar ditugu aurrentzat, gizarte osoarentzat. Erreferentziak behar ditugu emakumeak botere posizioetan, gizartean botere posizioetan, baita festetan ere bai. Hala? De no confundir. Kontu zibili behar gara. Ez dugu nahaztu behar kulturaren defentsa, beste gauza batekin. Una defensa de tradiciones. Tradizioen defentsarekin. Perjudican. Baldin eta tradizio horiek. Kaltegarriak badira berdintasunan entzat. Bukatzeko gustatuko litzaidake Virginia Maqueiraren aipua hau irakurtzea. Hau esaten du, kulturaren izenean, es decir, el discurso sobre la suprema importancia de preservar y salvar la especificidad gordetzearen garrantzia handiaren eztabaidatik eta itzalditik, hori da garrantzitsuena emakumeen aldarrikapenak desaktibatzeko bizigaren mundu honetan. Kontuz, ibili berezitasun kultural horrekin, kontuz, zer defendatzen dugu? Zer defendatzen dugu? Demos la espalda. Ezin ditugu como estas mujeres astu. A las mujeres Orrela, en el alarde de Irún. Irungo alardean emakume batzuek bizkarra ematen diete beste emakume batzuei. Que no nos equivoquemos kontuz, a la hora ibili. De defender nuestro patrimonio. Ondarea defendatzen dugunean. Kontuz, ibili behar gara. Baldin eta ondare horrek ez badie bere lekua ematen emakumeei. La igualdad. Eta berdintasuna respetatzen ez badu mila esker. Muchas gracias. Merci beaucoup. Eskerrik asko guztioi. Muy bien, gracias Margaret. Es que ricasco Margaret. Acercarnos el patrimonio es que ricasco ondare cultural honen inguruan hitz egiteagatik. Batez ere eskerrik asko hori berdintasunaren ikuspegitik egin izanagatik. Orain galderak egin ditzakezue. Gogoratu lehen esan bezala, etxekoek galderak egin ditzakezuela. Esku altzatuz. Ez egin idatzi, sakatu. Esku altzatu botoia esan bezala Zoom pantailan agertzen dena eta Senegalekoek hitza dute orain. Galderarik balego, hauze da momentua Margareti galdetzeko. Nahi duzuenean, aurrera. Fatima, sí. Merci beaucoup. Je félicite donc la présentatrice hein, pour les belles initiatives que le genre a pu faire pour se trouver une belle et bonne place au niveau donc de la gestion du patrimoine et particulièrement pour les enfants. J'ai bien apprécié le fait que les enfants soient associés dès le bas âge parce que pour la transmission du patrimoine immatériel, on a bien besoin de cela. Et les activités que nous essayons de mener, on le verra quand je vais faire ma présentation, vont dans ce sens, à l'endroit du monde scolaire, mais à l'endroit aussi de toute association qui mène des activités du genre. En tout cas, félicitations pour la belle présentation et surtout pour l'engagement auprès du genre. Merci. Je passe la parole au professeur Abdousson. Merci Fatima, merci donc pour la bonne présentation, notamment en termes de patrimoine et genre, c'est une question d'actualité qui s'oppose évidemment à toutes les sociétés, que ce soit en Europe, en Afrique ou en Amérique. J'imagine qu'on a à peu près donc, les mêmes thématiques avec un héritage culturel basé sur des sociétés, ce qu'on appelle patrilinéaire, où la femme encore joue un rôle pratiquement un peu marginal par rapport à ce qu'elle devrait l'être. Parlant évidemment de l'Afrique, nous avons quand même si encore il y a un héritage lourd à porter à partir évidemment donc des traditions importées, je peux dire des religions notamment, le christianisme et l'islam, où
mais on a ici des sociétés historiques anciennes où le rôle de la maman occupe une place centrale. Donc, quand on interroge l'histoire, on voit évidemment que ce même phénomène s'oppose quand on parle, par exemple, du patrimoine culturel immatériel, qui est, par exemple, le roi. On va voir tout le temps donc, des hommes qui vont jouer ce rôle. On va également, dans un autre cadre de patrimoine culturel immatériel, qui est, par exemple, le camp courant, là aussi, interdit pour les femmes donc, de se voir. Je pense que il y a là un combat universel à mener pour démocratiser donc, le patrimoine et l'adapter par rapport donc, aux circonstances historiques. Même si il y a quand même, pour le cas de l'Afrique, un héritage culturel basé sur des sociétés matrilinéaires et que ce rôle-là, finalement, a été confisqué ou en tout cas galvaudé, transformé. Voilà ce que je voulais dire, tout en remerciant, évidemment, de cette présentation très militante, je dirais, et qui, à la fois aussi, permet de nous donner une position tout à fait saliable et voire pour des conquêtes dans le futur. Je vous remercie. Guretzat, emakumeon, papera, defendatzeko, ondare kultural inmaterialari dagokionez. No sé si tenéis alguna pregunta más en Senegal, si no pasamos a Cuba. Galderarik Senegalen bestela Kubara pasako gara. Sí, muchas gracias por la presentación que acá todos estábamos comentando que nos había parecido sumamente interesante. Es que bueno, ahora vamos a dar paso a una pregunta que tiene Dayana, que es la especialista, una de las especialistas de Dayana, dituata gainan, eta berak egingo ditu galderak, sí, nahi duzunean. La profesora comentaba con relación a las experiencias que nos estaba presentando batzuk, de que se van produciendo ditu, algunas reivindicaciones. Aldarrikapen batzuk azaldu ditu. Eta interesatzen zaigu. Si pudiera comentarnos alguna experiencia particular de cómo ha sido este proceso. Experiencia gehiago jakitea. Jakiteko nolakoa izan den prozesua. Estereotipo horiekin amaitzeko eta horrelako tradizioetan emakumeak txertatzeko. Adibidez? Las niñas entonces debían llevar el pelo recogido y se comentaba no, emakumeek eta neskek bestela eraman behar zuten hilea eta esaten zieten. Irakasleek solten emateko beraz, nola izan da prozesu hau? Sistemas de sistema horiek oso eta oso amaitzea. Beraz, imposizio baizik ulerra nautzatu beharko nuketa, lana egin beharko genuketalde guztiekin eta gizatalde guztiekin gizarte eragileekin. Horregatik, gustatuko litzaidake jakitea zer nolako aldarrikapen esperientzia gertatu diren. Hori partekatzeko mesedez. No sé si en el público. Es de aquí tengo público a galderarik duen. En el chat hay alguien, Gorka. Gorka, chatean va al dago galderarik. No hay ninguna. Bueno, Margaret. Galderarik ez badago. Lo siento, pero no he entendido. Margaret, aurrera. Ez dut ondo ulertu Kubako galdera, ez dut oso ondo entzun. Ez dakit norbaitek argitu aldean, edo haiek argitu alduten. Sentitzen dut, ez dut ondo ulertzen. Edo ez dut ondo ulertzen, edo ondo entzuten. Bai, egingo dugu. Nos decía que se van produciendo algunos avances, algunas reivindicaciones en torno a la participación de las mujeres emakume parte hartzeari dagokionez festa tradizional. Gustatuko litzaiguke jakitea nolakoa izaten ari den prozesu hori estigma horiekin bukatzeko. Adibidez, nola egiten da lan emakumeekin, aurrekin, gurasoekin, zernolako esperientziak dituzue, apur bat, aldaketa horiek unierazteko. Decimos que puede ser que haya determinado sector generacional que no comprende y que es más conservador. Es ulertzea, realmente la profesora nos ha puesto aquí a todos a pensar muchas cosas porque es un enfoque que pensar así, tú, genera indiscutiblemente contradicciones ala, entre la gaionek, conservación a ultranza de un patrimonio inmaterial y defensa, digamos la modificación de determinadas tradiciones
tradizio batzuen aldaketa. De unas sociedades patriarcales. Patriarkalak diren jaio direlako. Eta bestelako gizartean lortu nahi dugulako. Beraz, genero ikuspegia txertatu nahi da, eta prozesu hori garen den jakin nahi dugu. Hala oso gai garrantzitsua da. De la fiesta del pequeño pueblito. Es decir, también incluso una dignificación del Duin. Derrotado. Egin da. Esto... Garaitutako pertsona. Eta oso interesgarria dira kontatutako historioak. Barkamena eskatzen dugu interpretazio kabinatik, baina soinua ez da oso ondo eltzen. No haber entendido bien la primera vez. Sentitzen dut aurretik ez dudalako ondo ulertu. Hala ere, eskerrik asko, Kubako kideei, eta eskerrik asko Senegaleko kide guztiei. Eskerrik asko zuen iruzkinak helarazi izanagatik. Aprecio mucho pues vuestras benetan felicitaciones estimatzen desde Senegal, ditut zuen sorionak Senegaletik. Habéis resaltado muchos más eta factores asko, también, faktore ¿no? asko nabarmendu dituzuelako. Aspecto de la religión que no ha entrado ahí ahora, pero también es otro factor que es importante en muchas de nuestras fiestas también. Festa askotan ere bai. Los roles también baditugu, de bestalde, madre. Rolak, ama, rolak adibidez. Que hace... También tiene que ver con horiek, estas fiestas lotuta no daude de los festa hauekin eta ez soilik rol horiek. Llevan Ala? En los actos simbólicos, pero ekitaldi también batzuk en la preparación baina horrez gain prestaketa lanak daude. De las fiestas, festak ¿no? prestatu y de behar las dira. Comidas que eta se hacen baskaria prestatu y behar dira. Están desfilando. Eta batzuetan gizonak desfilatzen no ari dira eta si baskaria prestatzen dira. Beraz bai, planteatu da hori gatazka universala ote den. Eta gero eta informazio gehiago daukagu honen inguruan konparatu ahal izateko. Y me ha gustado también y le agradezco que diga que fuese oso que lo ha percibido como entzutea, una presentación zuretzat, militante porque así militantea izan lo dela. Siento. Horrela sentitzen dudalako, bai, hala da. Esta crítica nik uste dut, también no crítica, tiene que ser solamente una crítica hau, académica, ez dela soilik izan behar akademikoa. Nik uste dut crítica hau, feminista izan behar dela. Eta militantziatik egin behar dela. Horregatik asko eskertzen ditut horrelako iruzkinak. Y para abordar los comentarios de las compañeras cubanas. Kubako kidei, muchísimas gracias por ello. Eskerrik asko lehenik eta behin egindako iruzkin guztiengatik. Es verdad que he intentado saiatu naizela dana kondensatzen eta oso denbora gutxian gauza asko esaten. Ziurazki, creo que una de las cosas nik uste dut badagoela kontu estudio que hemos hecho egin duguna eta que es un intento de identificar diferentes estrategias que se están poniendo momentu honetan aplikatzen ari direnak eta martxan jartzen ari direnak aldaketa hori eman dadin festetan. Ondorentako bat da ez dagoela estrategiarik berez. Prozesuak direlako eta hori da zuek esan duzuena inzuzen ere. Fokoa jarri behar da prozesuetan. Prozesuetan zuzenean eta prozesu horiek ematen dira tradizioak aldatzeko. Prozesu horiek luzeak dira. Tradizioa ez da egun batetik bestera aldatzen. Tradizioa oso handia da. Eta horregatik, erresistentzia asko aurkitzen ditugu bideo horretan. Aipatu duzue eta galdetu duzue nolakoak diren aurrekin egiten diren prozesuak eta besteri implikatuta dagoen prozesuak nolakoak diren. Nik uste dut hori dela gakoa. En el caso de los alardes, alardeen kasuan adibidez, ha sido muy difícil. Así era oso saia izan da. Era tabú, no oso se podía izan trabajar. Tabua zen, ezin zen lan egin. En escuelas, eskoletan adibidez, ezin zen lan egin, eta hori izango litzateke egokiena, gai hori jorratzea eskoletan. Baina inork ez zuen nahi, inork ez zuen horretan sartu nahi. Gaia oso larria zelako, la entrada de las mujeres eta en los alardes causó una ruptura parte hartzeak haustura sozial itzela sortu zuelako. Los Irunen. Niños y niños Ala, sufrían aurrek pairatu zuten hori pairatu zuten eta sufritu zuten si su madre había intentado salir en este bere ama adibidez saiatu bazen desfilean sartzen ba de diferentes nialatuta zeudelako eta bastartuta zeudelako beraz bai ha habido cosas muy oso gauza larriak egon dira gertatu dira prozesu honetan zehatzak izan dira baina orain dela bi un especie de world cafe en un world colegio bat, ya de secundaria Irun, eskola batean Irungo bigarren hezkuntzako zentro batean eta lehenengo aldiz onkei urtetan horren inguruan hitz egin zen eskola publiko batean Irunen. Lehenengo aldia zen hori, beraz
Sin embargo, hay otro dato. Esan beharra dago, badagoela beste datu posgarri bat, ondarribitik. Ondarribin, orain dela pare bat urte, sortu zen talde bat, gazten talde bat sortu zen, bertako gazteek osatutakoa, eta deitzen da guztion alardea. Es gente joven, gazteek osatzen dute talde hori. Vienen de gazte familias y de posturas. Horiek, familia tradizionalistetatik datoz, batzuk familia tradizionalistetatik datoz, eta beste batzuek parte hartzea defendatzen dute, baina haien iritzia da kokoteraino daudela, gatazkaz kokoteraino daude eta konponbide bat nahi dute, elkarrizketa sustatu nahi dute, eta hori ez da eman, azkenengo urteotan hori ez da gertatu, eta horrelako gazteekin hori lor dezakegu, itxaropena badago. Pentsatzen delako zerbait egiten dela. Ala, nik uste dut prozesu asko direla. Nik uste dut zuek aipatu duzuela gakoa. Garrantzitsua prozesua da. Prozesu bera. Elkarrizketa prozesua. Baita resistentzia prozesuak. Eta iraultza prozesuak, noski. Bueno, no sé si queréis comentar algo. Ez dakit zerbait komentatu nahi duzuen, denbora dugu. Bestela, izteragoaz. Bai, galdera bat daukagu hemen publikoan. Altxatu mesedes kamerak ikusteko. Horrela, Kuban eta Senegalen ikusiko zaituzte. Vale, bueno, has comentado como una de las claves la educación para un cambio de sistema heteropatriarcal que vivimos. Sistema heteropatriarcal pero en este caso, sobre todo haciendo referencia a Hondarribi, que es como un poco... esan dezakegu el ejemplo, pero es como bastante paradigmático de la violencia que se genera en la calle, en la sociedad, la polarización, cuando es el alarde. No sé si en esa investigación has tenido en cuenta o has abordado el peso que pueden tener el papel de las instituciones a la hora de ese posible cambio, ¿no? Lo digo porque es verdad que en Hondarribi, pues que creo que es bastante significativo. Oso esanguratsua izan dela gertatu dena. Gracias. Sí. Eskerrik asko. Eso bai. Es el bai. Punto que punto quería hori, resaltar hablando nahi nuen. Azpimarratu nahi nuen. Los avances en hori. En Donosti aurrerapena egon dira Donostin Irun eta Hondarribiarekin alderatuta gien ez dut ondo esan baina bai. Uste dut funtsezkoa dela erakundeen parte hartzea. Batetik eziketa berebizikoa da, baina no exonera ez da bakarrik. Hau da, hezkuntza ez da bakarrik balio duna. Erakundek zerbait egin behar dute, eta zerbait esan behar dute. Nik uste dut oso argi dagoela udalerri horietako udaler posizionamendu argi bate izatea. Lehenengo une batean egin izan baluten nik uste dut konponbidea asko zarrazagoa izango zatekeela. Hala, autonomia erkidegoko gobernuek eta udalerriko gobernuek, udalerrietako gobernuek berdintasun legea aplikatu izan balute, ziurezki errazago eta goizago konponduko zatekeen, eta nik uste dut adibide oso argi bat. Adibidez, legea onartu zen, leku publikoetan esarratzeko legea onartu zen, erretzaileek ez zuten hori nahi, eta kesatzen ziren, baina legeak hori inposatu zuen, kesatzen ziren lokaletatik atera behar zirelako erretzera, baina orain nor kesatzen da. Aplikatu zen, eta denok bete dugu. Kasu honekin gauza bera gartatzen da. Berdintasun lege bat dago indarrean. Eta bai, horrelako festak zehazki la ley. Privatizatu dira legeaz betetzeko. Beraz, arazoa hori da. Partzialki erakundeek ez dute bete, bere papera ez dute bete arazi legea, ez dute legea aplikatu. Eta bien bitartean, la gente que defiende la tradición, tradizioa defendatzen duen jendeak, muy hábiles, oso ondo egin du bere lana. Hau da, beste estrategia batzuk. Ezarri ditu adibidez fundazioak sortu dituzte, privatizatu dituzte gauza herrikoiak, herriaren akzioen gauza, privatizatu dituzte, eta herri itzaldi bat erabilida, herriko egiten dugu, baina nor da herria. Nor da herria. Azken finean, bere ganatu dute, hori,
Herriko jaden zerbait bere ganatu dute, eta orain privatizatu egin dute, esan bezala. Como una estrategia para eta estrategia hori aplikatu dute, legea ez betetzeko. Beraz, argi dago, erakundeek oso paper garrantzitsua dutela, eta horrez gain gustatuko litzaidake esatea. Un poquito has hablado de la violencia. Indarkeria hor dagoela. Eta, agian nik ez dut aipatu indarkeria, baina garrantzitsua da. El tema de las fiestas ha habido violencia. Kontuan indarkeria gertatu da. Desde que se estalló este conflicto. Gatazka sortu zenetik. Gatazka hasi zenetik indarkeria onda. De diferentes tipos. Indarkeria desberdinak, adibidez. Física, indarkeria fisikoa. Violencia verbal. Ahozko indarkeria. Insultos, irainekin. Violencia social. Indarkeria soziala. Basterkeriekin. Saludos, agurra kentzearekin. Violencia que al final todo eta indarkeria da oro egiturazko indarkeria apoyado o ignorado nolabait, por esta actitud de las instituciones erakundek ez diotelako jaramonik egiten eta gainera creo que tiene nik uste dut indarkeria honek lotura duela jaietan gertatzen den indarkeriarekin gauean ematen den indarkeriarekin aparte cuando igual no estamos enfocando aquí. Pero creo que no se puede separar. Ezin direla bereizi. Indarkeria horiek guztiak. Indarkeria ematen da jaietan. Indarkeria sexista. Gertatzen da eta horrelako beste indarkeriarekin lotu behar da. Egiturazko indarkeriarekin. Beraz, eskerrik asko oso gai potenteak aipatu dituzulako. Eskerrik asko. Eskerrik asko Margaret. La sesión este de hoy. Recordar que eta gogorarazi nahi dizuet biharaziko garela ordu berean. Mañana tendremos la oportunidad de escuchar a cuatro ponentes. Lau pertsona entzuteko. Gurekin egongo da Adul Sou, doktorea Senegaletik. Él nos hablará de sobre la formación de oficios y artesanías en Senegal. Artisautzen prestakuntzari buruz itzegingo du. Kubatik, Katia tratará el tema de la participación ciudadana herritarren parte hartzeari buruz. Kulturan, zehazki. Koldo Telleria pondrá sobre el patrimonio y participación ciudadana aquí en Euskadi y Fátima Fal desde Senegal nos acercará al centro de investigación y documentación de Senegal. Gaitu Senegaleko ikerketa zentro batera. Esperamos que haya sido gaurko saioa eta arratzaldea oparoa izana eta espero dugu bihar gehiago aberastea. Gogorarazten dizuegu azkenengo egunean maiguru bat egongo dela islariek que se han quedado sin decir o aipatu gabe geratu diren gauzak esateko eta batez ere si nos gustaría marcar una proyección a futuro etorkizunerako proiektzio bat esartzea y bueno, recuerdo también gogorarazten dizuet ildo horretatik encontrar de esta manera digital. Gaur digitalki egon bagara ere, espero dugula urrian elkarrekin egon alizatea eta konspiratzen jarraitu alizatea gizadiaren onurarako. Eskerrik asko, hilari hoi, eskerrik asko guztioi publikoari, eskerrik asko, Senegaleko kidei, Kubako kidei, eta bihar jarraituko dugu. Agur. Bihar arte. Agur.